bultzatzen, Oiartzungo dotuz eta tokiko ohiturak sustatuz. Hauen artean, Erraldoi Txikiak proiektua, Oiartzungo soinuenea erremusikaren txokoa Beltranekin, bai? Eta aurre eta familiekin elkarlean sortutako proiektua, esan bezala, eta gure hilak oroitzeko itxaurrondoko landaketa proiektua. Nekane ekarpen erabakigarria egin du gau beltza Euskal Herrian zehar zabaltzeko. Dokumentalean hori ageri da, eredu gisa aipatzen da nik uste Oiartzun eta egia erran hala ematen du, ezta? Oraintxe azalduko diguzu, pentsatzen dut. Halloween jaiari alternatiba bilatzeko 2014an gau beltza jaia sortu zuen Oiartzunen. Jai edo besta hau arimen gaueko usadio zarretako testigentzetatik abiatuta osatu zuen. Halaber, taupa mugimenduak, lehen aipatu dugu, eginiko gau beltzaren inguruko dokumentalean parte hartu du, eta zenbait herritan jaia ospatzeko laguntza eta aholkularitza eskaini du, erreferentzialtasuna hortik lantzen da. Hitzaldi honetan Oiartzungo gau beltza antolatzeko ekimenaren esperientzia kontatuko digu. Beraz, Oiartzun eta lotzeko lehen Josuk aipatuta edo egindako lan batekin, Oiartzun izan daiteke itzalitako kalabazaren berpiztearen eredu. Edurne. Nekanenaz. Barkatu, eta esan dizut Edurne bi aldiz, ez? Ikusten, akatsak nik egin behar nituen. Hemen ongi da jarrita dago, Nekane. Barkatu, Nekane. Ez da, egunon eta eskerrik asko. Bueno, gaizkak esan bezala, nik ekarri dutena da pixka bat, goazi ginean 2014an, orduan ekarri dut kronograma. Nekaneri Edurne deitu izanaren ondorioz izutu egin da mikrofona. Esaten nun bezala, ekarri dizuet kronogramatxo bat, pixka bat, bueno, zaldi funtzionatzen honek ba. Bueno, txoine. Hemen gaude. Hauek ere zuzeneko gauzak, bai. Bueno, ekarri dizuet kronogramatxo bat, gero bestelakoak deitu dioten atal bat, eta hor pixkat hitz egiten dut zailtasunaren inguruan, eta gure lantalderen inguruan, eta gaizkak esango digu denboraz nola gabiltzan, argazki galeriatxo bat, pixka bat ikusteko baita ere, bai? Bueno, 2013 urtea, eta uste dut Oierreri pasazitzaion berdina pasazitzaidala neri. Gure alaba zarrena, herriko aisialdi elkarte batekin, Halloween ospatzea zijoan, eta ni etxian, ura mozorrotzen, eta ziun ulertuik, neon ere zeiten nahi nintzen gure alaba olako festa batean mozorrotzeko lanetan, ez? Eta, etxia bere lagunakin, eta hauen poza, bazijoaztela truko tratu egitea, jakin gabe ere, nik ustutu handikan beraiek ere, zertaz zijoazten, ze oso umezian, eta nehi nire buruan, krak handiak egiten, hile bakotxa edo makillaje bakotxean ezin ulertu nenbilen, ez? Orduan, hasi nintzen, hautsak.eus bideoak eta ikusten, hasi nintzen Oier Araolaz irakurtzen, gaur ezagutzen dut hemen aurrez aurrenik Oier Araolaza, baina ja 2013an, 2014an hain nintzen, beha jarraitzen, eta hasi nintzen herriko baserritan atxonamonakin hizketan. Eta, gaur egun 100 urte, o 80 urte izango zituzten atxonamona horiekin, gauza asko kontatu zizkiaten, baina egia da, hemen konturatzen az, koinziditzen dula Oierrek eta Josu kontatutako gauza batzukin, beraiek ere aipatzen ziaten gizonezkoak, neskatxa gaztiak izutzeko, jartzen omen zituzten kale ilunetan kandelak, neskatxa hauek elizatik ateratzen zienean bereziki beldurtzeko edo, ez? Orduan, esan dizuet, Oierra ezagutu dut orain, baina, nik ere 2015an bidali nion Oierreri bere blogeako gure bideoak eta gure gauzak eta, ez? Orduan, nire kezka horretan, zer egin, gaizkak esan du, nina zela ludotekako arduraduna, eta bai pentsatzen nun, gure ludotekako baloreak nola txertatu urrian 31an, ez? Nola uztartu. Guk ludotekan herrigintza asko bultzatzen dugu,
euskera hutsez funtzionatzen dugu, ez da abesti bat ere jartzen ez bada euskeraz, ez da kartel bat ez dugu ezer egiten ez bada euskeraz, naturaren zainketan lan egiten dugu aurrakin, ikuspegiera bat feministatik gabiltza, parte hartzea saiatzen gaurrak erdigunean jartzen eta aurrak parte hartu dezaten gure programan edo plangintza osatzen dugunean. Gaizkaik, aipatu Intxaurrondoan ere aurrak hor daude egun hori antolatzen, Gaubeltzan ere antolaketan hor daude, gure kultura zabaltzen dugu, eta orduan, niretzako kezka zen, 31an zer nahi dut nik, zer adirazi nahi dut, zertaz hitz egin nahi dut, eta nola lotu gure Abaraxka ludotekakin, ez? Argi nun heriotzaz eta izuaz hitz egin behar nula, holako egun bat izanta. Argi nun baita ere euskal kultura bultzatu behar genula, euskal ohiturak, kontsumismo eza ere bultzatu behar nula, baina hor nahen bilen, buru belarri, ez? Gu ludotekan 3 pertsona gea lanian, ni eta beste 2 lankide, eta hurbildu nintzen eta esan nien udazken festa bat antolatu behar dugu. Ez dakit nola, ez dakit zer, baina guazen ikertzea, guazen jarraitzea, eta antolatuko dugu festa bat, abertze emaitza ematen du, ez? Festa horrei ere, ezurdura bat, proposatu behar genuen ezurdura bat, gero ja muskuloz osatuko ginen. Sortu nahi genuen, eta pentsatu genuen sua piztuko genula, sua izango zela oihartzuar guztiak batzen gintun elementu bat, elkarrekin afalduko genula, hori iruditzen zitzaigun komunitatean, familian, herri giruan, bakotxak etxetik ekarritakoakin elkarrekin afalduko genula, izuak edo beldurrak erreko genitula, iruditzen zitzaigun oso politia aitortza bat, bai aurrak, bai helduak, bai nerabeak edozeinek, badakagula beldurrak aitortzia eta komunitatean esatea, nik ere badut beldurra eta guazen elkarrekin erretzea eta beldurra hauek usatuko ditugu. Beldurrezko ibilbide bat ere ikusten genuen egin behar genula, eta gero, oihartzunen dakagu zezen zuzkoa, baita ere zuzko aker bat, ez? Eta orduan pentsatu genuen politiagoa zela zuzko akerrakin bukatzea eguna, eta sortu genuen ezurdura hau, eta guazen aurre honekin, ez? Eta hola, esaten dizuet, sua pizten dugu urtero, suaren inguruan afaltzen dugu denak herriko plazan edo ludotekabeak plaza batea ematen du, eta plaza hori erabiltzen dugu, hor afaltzen dugu. Beldurrak, izuak erretzen ditugu, eta beldurrezko ibilbide bat egiten dugu. Hau da, urtero egiten duguna, naiz eta gero, elementu ezberdinak sartzen joan, ez? Iruditzen zait, struktura hau gaina herri askok eramandula bere herrira edo, ez? Ni biltzen azenean edo etortzen zaidanean beste herri bat galdezka nola egin, beti esaten dut herri bakotxak bere Gaubeltza antolatu behar duela, bere herriko baliabideakin, bere herriko aukerakin, bere herriko jendeakin, baina egia da nik uste dut ezurdura hau herri askok eraman dutela eta egiten dutela, bai? Orduan, hemen da, zuzko akerra, ikusten zute, ez, nola ez den zezena, aker baden. Eta antolatu genuen lehenengo urtetik mozorro tailerrak. Ze guretzako oso garrantzitsua zen, gau horretan nola etorriko da jendea mozorratua, ez? Lehen aipatzen izuen kontsumismo eza hori, guk eroi ludotekan asko zabaltzen dugu. Eta, lehenengo 2014an egin genuen lehenengo mozorro tailerre 2 pertsona hurbildu zian, 2 senide hauek, eta 3. bat sortu zuten beraiek, 3. pertsona bat, herriko beraiek sortutako pertsona bada. Baina, 2 pertsona hurbildu zian, baina, gu aurrea, ez? Mozorrotu ginean eta aurreen genuen. Eta hola, sortu genuen lehenengo Gau Beltza. Jarriko dizuet bideoa ikusteko, eta gero ikusiko ditu beste bideo batzu gehiago.
baserri batean aspaldi nire berramonak kontatu edo idatzi zuen ipuin bat kontatu. Zegoen baserri batean gizon bat. Gure herrian ere badira sardina gehiago, eta sorpresaz beteriko basoak ditugu. Gaurko gauean, sorpresa ugari daude. Mamu eta beldur horiek usatzeko, horrelako soinua erabiltzen dugu. Olio sopak ikili salda urru, edan edo Bueno, hoxe gure lehenengo gau beltzako bideoa, bai? Gure sorpresarako jende pila bat azaldu zen, aterakina ludotekatik, eta gehon ere, harritua zema jende zeon gurekin, ez? Kontua da, guzti jau nola antolatzen den, ez? Guk orain arte eta gaur egun ere bai, herrigintzakin asko jokatzen dugu, lagunak dira hor laguntzen digutena, bai sua pisten, bai ibilbidean aurrian eta atzian, eta lehenengo urtetikan lagunakin asko funtzionatu dugu. Udalaren babesa erabateko izan dugu, lehenengo momentutikan. Udalak eskatu zaion guztia eman digu, udaltzaina laguntza ibilbidea isteko, sua pisteko hasiera batean genuen kazula zar bat, udalakoan pertza handi bat egin digu, suziriakoan jaz ditugu botzen, baina lehenengo urtean suziriak, udalan babesa izan dugu ikaragarria, eta udalan babesari gabe ezingo genuen gau beltza aurre eraman. Eta hasiera batean aurrekontua zen 0. Aurrekontua zen suzko akerran traka, goiko traka hori, ze beste guztia ez genuen presupuestorik. Orduan, abaraskak hartu zuen bere gain hau eta aurreen genuen, ez? 2015 urtean hasi ginen aldaketa txiki batzuk sartzen. Eta hor ja herriko antzerki taldeko gaztetxoakin hitzein genuen, eta ikusi genuen lehenengo urtean jende asko hurbildu zela, orduan aurre ikusten genuen urtetikan urtea jende gehiago hurbilduko zela, orduan herriko antzerki taldeko gaztetxoakin hitzein genuen, ila beraiek izango zian ibilbidean zehar izkutatuko zianak. Horrek suposatzen du beraiek ez daudela ibilbideaz gozatzen modu batean, beraiek daude gu beldurtzeko lanian esango genuk, ez? Nire ustez, asko baloratze behar den gauza, eta ez dakit jendeak hainbeste baloratzen duen hoi. 2016 urtean, hausnarketa garai batien sartu ginen, eta pentsatu genuen herriarekin lotu behar genuela nolapatxe, ez? Orduan, ibilbidea egiten genuen herriko txoko ezberdinetan, eta egin genuna zen herriko pertsona bateri eskatu, eta txoko hoietarako sortu zizkigun gidoitxo txiki batzuk antzerki taldekoak antzeztu ahal izateko. Eta orduan, historio baitzuk bazakaten Oiartzungo errealitatearekin zer ikusia. Elizan onduan semente jo zar bat zeon, eta han historitxoa kontatzen zituen, Arizmendi etxean beste batzuk, eta gero ikusten genuen, zezentzuzkoak badakala bere musikatxua, baina guk ateratzen genunean akerrak etzakan abestilek. Eta orduan, akerra ateratzen zen, eta jendean karrasiak eta oiuak eta buliak entzuten zian, baina
etzakan abesti bat. Orduan, Aitor Arozen txistulariari, eskatu nion, asmatuko zuen abesti bat akerrarako, eta gaur egun, Aitor bea egoten da, edo beak ezin badu bere lagunen bat edo, eta 2016-tikan zuzko akerrak oihartzunen behintzat musikatxo bat badaka, ez? Gau beltzian. 2016an ezagutu nituen Josu eta Jaime Altuna, ez baina oso nastua, 2016an etorri zian oihartzunea, beraien ikerketakin, eta hor ezagutu nituen. Eta, baita ere argazkia oso polita da, eta hemen jarri nahi izan dut, ze Ekaitz Zilarmendin argazkia da, eta Ekaitz ere etorri zen oihartzuna garai hartan, Aretxabaletan eraman naizulako gau beltza, eta etorri zen argazkiak eta ateratzea, idea hau edo, Aretxabaletan mugitzen hasteko edo lanian hastekoan baita ere, ez? 17an baita ere izan dugu nituen errezberdinan interesak, 17tik aurrea, geoztikan, bera de Bidasoa, Pasai Donibane, Astigarraga, Oreretakoak, jende asko hurbildu da guregana, Endaiakoak, laguntzeko pixka bat, gau beltza bere herrian sortzen, eta nola egin, eta elkarlan asko eduki dugu, 2017tikan aurrea, bai? 2017an guk sartu genuen teknologia. Ja ikusten genuen antzerki taldekoak aipatu ziguten, beraiek antzerkiak egin behar bazituzten, behartzutela megafonia bat, behartzutela altaboz batzuk, horrek eskatzen zuen aurrekontua handitzen zela, lehenuan arte zen bezala presupuestoa ila zero, hemendikan aurrea ja presupuestoa handitu egiten zen, baina egia da horrek ere eman zaiola gau beltzari beste indar bat. Ze igual elkartzen geha 200 pertsona, 500 pertsona, eta orduan ez da entzuten, antzezten dena, eta modu honetara. Eta jarriko dizuet 2017ko bideoa, bai? Ikus dezazuten urte hori nola izan duzen. Ikusten zute diferentzia jendia, lehenengo bideoa eta hoxe Aitorrek sortutako abestia, bai? Txoin aukenduko dut, ez nastutzeko. Jarraitzen dugu.
garai hartan baita ere Jon Martineri eskatu genizkion kopla batzuk egiteko. Eta entzungo ditugu koplak. Ez da dena osua izan, baino. Gaur egun Jonek 3. kopla bat sortu du eta 3. kopla bat dakagu. Eta gure sorpresarako, handela, ez dakit, 4 urte edo, gure lagun bat, Irurtzunea jontzen, Irurtzuneko gau beltzan eta kopla hauek abestu zituzten Irurtzuneko gau beltzian, bai? Eta Jon Martinek ere, parte hartu du Oiartzungo gau beltzian kopla hauekin. 2018an ez genuen gau beltzik egin, eguraldiak etzun lagundu, baina erabaki genuen urte bakarra izango zela, hemendikan aurrea ikentzun egualdi ikentzulare gau beltza ospatuko genula eta ala izan du da, euripian, baina egin izan dugu. Baina urte hontan, erabaki genuen ez, dudamudan ibili ginen, eta azkenin erabaki genuen ez genula gau beltzik ospatuko. 2019an lehen aldiz erabaki genuen herritikan atera eta hilerrira paseotxo bat egitea. Eta izan duzen jendeantzako aldaketa garrantzitsu bat, beti biltzen ginen herriko plaza inguru hortan, eta jendeak eskertu zuen ibilbide aldatzia eta hilerrira jotia Eta hemen ere lagundu genion, edo kolaboratu genuen taupakin gaubeltza.euseko dokumental horretan, eta materiala sortze horretan, eta Jaime eta Josukin, eta Pasaiko Margakin, eta taldetxo bat alkartu ginen, web orrialde hori sortzeko, eta material hori sortzeko, eta. Garai hauetan bagenun guk barru kezka bat, eta zen, nola ekidin, ze gau beltza nahi dugu, ez? Oiarrek aipatzen zituen mozorro horiek erositakoak asko ikusten nahi ginen, gure gau beltzian. Naiz eta urtero tailerrak egiten ditugun, lehengo larumatean ere egin genuen tailerra nola mozorrotu, ereduak zabaltzen ditugu, bideoa zabaltzen ditugu, baina ikusten genuen mozorro asko erosiak eta gero beste estilo ontako ere mozorro asko ikusten genitu. Eta mozorro hauek ez bakarra ikuste etortzen zian, baizik eta gaztetxoak parte hartzen zuten gaztetxoak mozorrotzen, 70 gaztetxo izaten dira urte batzutan, gaztetxo horiek ere, naiz eta guk esan mozorro mota hau, etzela gure eriotzakin edo guk ez genula hau nahi, beraiek hau matxe dute eta hausnarketa garai hori genuen, maskara hauek eta nola ekidi, nola zer egin mozorro mota hauek saiesteko, ez? Eta oso zaila da, ze Oiarrek oso ondo esan duz, gurasuak oso erraz erosten dilete, eta beraiek jo nahi dute payaso malefiko hori edo printzesa malefika, eta oso zaila egiten nahi zaigu gai hau. 2020an COVID garaia zen, baina guk gau beltza ospatu genuen, ingenuen herriko etxe berezi batian, txartel batzu banatu genitun, distantzia jarri genitun aurkiak distantzira, eta, ez dakit 61 pertsona edo ez dakit zema sartu ginen, baina, gau beltza ospatu genuen, eta baita egin genuen tailerra, mozorrotzeko tailerra, musukoakin eta, baina aurrean genuen 2020an baita ere. 2021an etorri zen ja antolaketan aldaketak. Ordu arte Abaraxka ludotekak hartu azakan ardura guztia, Abaraxka ludoteka zen hau guztia antolatzen zuna, guretzako etzen bat erraxa, ze gu irailean hasten galanian, matrikulazio kanpaina dakagu irailean, urrian eraitzen ga matrikulazioakin, eta hau beriala iristen da, urrian 31 beriala iristen da, udara normalian udalekutan gabiltza buru belarri, abuztu hartzen dugu atxeden eta berriz hasten gea,
Eta, bueno, gero bestaldetik ja presupuestoak ere hilotzen aizian, eta bueno, Abaraskak ezin zuen asumitu. Eta orduan, antzerki taldekoari eskatu zitzaien, bueno, antolaketan ere parte hartzea beraiek, ez bakarra egunian beldurtzen edo, eta orduan, honek eman zigun aukera udalari beste diru laguntza mota batzuk eskatzeko, eta egitaragua ere ez mugatzeko urriak 31-ra. Eta hasi ginen, beste egitarau batzuk egiten, eta gero aipatuko ditutenak. Lehen esan bezala, naiz eta eurile egin, erabaki genuen inorrek ez zigula guri geldituko, eta aurrengo genula, eta jarriko dizuet 2022ko bideoa, bai? Bai, hau ez! Cuando llueve, ya sabes lo que dicen. Al mal tiempo, buena secadora. Ahora con hasta 150 euros de reembolso. Barkatu. Hau da gure gau beltza. Argiaren zain, gaua bihurtu da gaztain, badiren gauzak ez diren gauzak, denak nasten dira orain. Ari-marinak iru, kandelak dardar egin du, argia zenbat maitatzen dugun, itzalei esker dakigu. Hoi hilerria da.
Hoxe. Ikusten zute, eguraldiak ez zigun lagundu, baino... 2022an esan dizuet, diru laguntzak eta eskatu genitun, eta orduan pentsatu genuen, orain arte ludotekan bai egiten da larun batero mozorro tailerra, kalabaza ustutze tailerra, baina udalari diru laguntza eskatuta, eta antolaketan ja antzerki taldea sartuta, erabaki genuen pixka bat herrira gehiago zabaltzia. Orduan, AEK-ako jendeakin bagin genitun, gero ikusiko jozut argazki batzuk, ipui kontaketak AEK-akoakin, herriko gaztelekuko jendeakin ere beldurrezko zinean manalditxo bat antolatu genuen. Hasi ginen egitaragua herrira gehiago zabaltzen eta herriko eragile gehiokin antolatzen. 2023an lehen aldiz sartu ginen Basora. Eta hoi izan duzen aldaketa handi bat, beti herriko plazan hasten dugu, eta Baraixkako plazan, ludotekako plazan sua eta honek suposatzen zuen Basora jotiak, suposatzen zuen beste auzo batea jotia, orduan, kotxian sartu material guztia, sua, egurrak, gauza guztiak, beste auzo batea abiatu, eta han Basora sartu. Jendiak oso ondo baloratu zuen basua sartzea, baino basuan ibilbidea, hemen ikusten zute 3 pertsona, 4 ez dia gehiago sartzen, egia da oso ilun, oso beldurgarri, gaztetxoak hor izkutatuak, antzerkiko gaztetxoak ere beraiek beldurtutak gurasoan laguntzakin han izkutatuak basuan, baino, ez dakit, 200-300 metroko ibilbide bat iten tardatzen dugu kasi ordu bete, ze oso estua da, eta basua zeharkatu dute batzuk, eta besteak handikan ez di hasi basua zeharkatzen. Ordu, 2023 urtean egin genuen froga bat, 24an ere basuan egin genuen froga, egia da basotik atera eta aurkitzen zea aurrez aurre Aiako Harriakin eta Beilatokiakin, eta irudia magikoa da, eta ilargi betia tokatzen bazaizu, pentsa irudia zoragarria da. Eta hor, basuzko malabarakin jartzen da pertsona bat, lehen ikustuten perkusioa ere bai, eta irudia oso polita da. Baina antolaketa aldetikan guretzako asko zailagoa da, eta gero guretzako bai da garrantzitsua suaren inguruan alkarrekin afaldu komunidadian, konpartitzen, torin ere bokata, torin ere tortilla puska, ez? Eta espazio horrek ez digu permititzen, edo ez digu baimentzen, ez? Baina, 2 urtez, Basora hurbildu gea. 2024 urtean baitare, aurrera pauso bat eman nahi genuen, eta hitzein genuen Karmele Mitxelena eta Naiara, eta atera genuen Gaubeltzon liburua. Ekarri dizuet, gero batomatek ikusen nahi bazute, hemen du. Eta oso liburu polita, heriotzataz hitz egiten duen liburua, ze guretzako garrantzitsua da aurrakin heriotzataz hitz egitea, eta hitz egiten dugu, ludotekan asko aipatzen dugu, eta Gaubeltza inguruan ere hitz egiten dugu, eta horregatik askotan beldurretan ere badi juaz, heriotzaren inguruko beldurra badaude, eta leheno gaizkak aipatu duen bezala Intxaurrondoko proiektu horretan ere egun bat hartzen dugu maiatzian gure hilak oroitzeko, eta juten geharea, eta idazten diogu mezutxo bat gure hilari, eta orduan liburuak heriotzaren inguruan hitz egiten du, baino Gaubeltza ardatz hartuta. Oso liburu polita intzuten Karmelek eta Naiarak, eta liburuakin batea ere pentsatu genuen, liburuen genuen aurkeztu. Herriko kulturetxean aurkeztu genuen, eta hau da Karmele Bea, pertsonaia, Ipuiako pertsonaian rolian, antzesten, musika zuzenean jarri genuen, atzeko pantailan liburuko irudiak zijoazten, eta Karmele Bea antzesten, eta gu, Karmeleri laguntzen antzezpen hortan, hementxe beldurrak idazten, beldurrak surtara botzen, gure beldurrakin hemen, Jon Martin ere hurbildu zen, eta bestu zizkigun koplak, hemen ikusten zute 3. kopla bat nola sortu zuen, libururako sortu zuen,
esan nionian liburu bat aterako dugu eta zure kopla jarriko ditugu, hirugarren kopla bat sortu zuen, eta honea etorri zen eta koplak beak abestu zituen. Eta izan duzen oso aurkezpen polita, oso mimo handizintako aurkezpena eta oso polita. Baina eraberin nahi genuen abesti bat baitare, nahi genuen abesti bat, gau beltzan abesti bat nahi genuen. Eta orduan, nik anaia dut, idazten du, bertso mundu nortxe dabil, eta idazten du eta anaiari eskatu nion letra bat iteko, eta Lezoti da Oiartzungo estudio bat, eta han grabatu genuen herriko Abaraskako aurrakin eta esan behar dut, bai Gorka, Lezoti, Anaia, Karmel eta Naiara oso eskuzabalak izan du diala, ze horri bilinaz lupakin, letra bako txaztertzen, musika bako txaztertzen, hau ez jarri, hau jarri, marrazki jaukendu, eta beraiena da egiletza, baino nire aholku denak edo nire, eta ni ez bakarrik, nire inguruko gaubeltzan urtia daramatzagunan onartu dizkigute eta sartu dituzte, eta orduan, oso eskuzabalak izan du dira denian. Jarriko dizu eta abestia, sortu genuela bideotxo bat abestiakin batea, ikusi dateken. Todo en una sola suscripción. Música, podcasts y ahora Josu, erakutsi berriazu nola ikentzun beste modua nik ere ikasteko, bai? Audible está ahora Barkatu. incluido. Amazon Music Unlimited. Hau da abestia eta sortu genuen bideoa abestia zabaltzeko.
Bueno, hoxe gure abestia. Bueno, aurten gabiltza prestaketa lanetan, ibilbide aldaketakin gatoz, hau inorrek ez daki, hemen horbateko jartzu arbatek ikusten badu, oantxe jakingo du, ez goazela basora, eta, bueno, egitarau zabalarekin jarraitzen dugu, bai? Bueno, aipatzen nizuen bestelakoak, askar, bueno, gu hola jazten geha, pentsatu genuen alkandora kuadratuakin eta buruan zakuakin jendeak ere bereizteko zein gehan antolaketakoak eta nola aurretikan juten gehan eta atzetikan jendea ibilbidean eramaten, bereizgarri bat behar genuen arropan eta hola jazten geha denak. Suziakin joten geha beti, antortxakin, aurretikan 4-5 pertsona jartzen geha, atzetikan bestein beste eta bagoaz jendea bixi-bixi martxan eramaten. Eta beti goaz antortxakin. Eredua lehenu aipatu dizuet guretzako ze garrantzitsua den ereduak, inditugu bideoak, inditugu kartelak, inditugu tailerrak. Iaz nola aurkeztu genuen liburua aprobetxatu genuen eta atera genitun argazki mordo bat, eredu ezberdinakin, eta oan hau zabaltzen nahi geha, ia jendea animatzen den hola mozorrotzea, edozein modutara, baina etxeko arropa zarrakin, bai? Guretzako beste gauza bat oso garrantzitsua da balorazioa. Parte hartzen dugun guztiakin balorazio bat egiten dugu, e-mail bat bidaltzen zaie parte hartu duten guztiari eta e-mail horretan helduak bereziki erantzuten dute, ze haurtsuakin gurasoak egoten dira, edo ikusi dute herriko eragile diferentik hor daude, txalapartariak edo perkusionistak edo malabaretako edo. Eta aurrakin egiten dugu aurrez aurre. Aurrakin eseritzen geha, bai ludotekan edo bai antzerki taldekoak eta aurrez aurre egiten da balorazio bat. Orduan, bueno, gehien gustatzen zaiena da lagunekin egotea, ibilbidean egotea, suzkoak erra, bueno, jendeari beldurtzia, baina bado beste gauza bat niri asko mintzen nauna eta da bigarren zati jau. Gaizki ere pasatzen dute, aurrak, ze jendeak insultatu egiten dile, jendeak ez ditu errespetatzen, gurasoak insultatzen gatuzte baita ere, gurasoak badi joazte eta aur batek bere seme-alaba dizutzen badu, geldik, ez izutu nire seme-alaba zeitzea, eta, bueno, karraxi egiten dile, insultatu, eta, bueno, hau ere realidade bada. Ez da bakarra ondo pasatzen dute, hau ere jasotzen dute, eta hau urteroko kontua da, Eta ordu niretzako lehen horregatik aipatzen nizuen ez dugula baloratzen gaztetxo hauek egiten duten lana, gaztetxo hauek izkutatzen dira guk ibilbidean zehar, ondo pasatzeko eta, baina gero beraiek batzuk behintzat ordainan hau jasotzen dute. Jasotzen dute baita ere gure zorionak, eskerrik asko, baina beste batzun partetik edo, zu nekanezea, zuketzu beldurtzen, ezagutu zaitu zu Mikeltzea, eta beraiek esateute jo, hemen nago izkutatua eta, bueno, berrespetatu, ez? Eta hau ere gertatzen zaigu eta, bueno, eretzako oso mingarria da. Kartelakin ditugu eredu diferentik, hau edia 2014-15-ko, 2015an ere nola eginan, alde egin berezi bat egin nahi dugu kontsumismoa, mozorroak erostea, Halloween mozorroak eta elementuak, bueno, orduan ja hasia ginean eta berdin jarraitzen dugu. Kartel diferentik egiten ditugu urtero, hau edia beste bi eredu, hau da beste eredu bat, kartelan eredu bat, denetan berdina da, sua, fai merienda, ibilbidea eta kerra ikusten zute ezurdur hori mantentzen dugula eta gero bagoaz txertatzen gauza berriak. Egitaraua anitza, hau da beste tailer bat, lehenengo urtean 2 haur, baina oan ikusten zute zenbat haur etorri zian kalabazak ustutza eta mozorroak egitea. Askar noaz, 2 minutu falta zaizkit. Herriko dendari jakin ere egia lanian eta hau da, herriko dendari batin eskaparatia. Gazteakin ere janari beldurgarria egiten dugu eta beldurrezko zineara egiten dugu gaztiakin, nerabiakin, ipui kontaketak ere antolatzen ditugu, hau lur korta da, ipui kontalaria. Lehen aipatu dizuet, ekarekin ere, ez? Guk beldurrezko ipui baten hasiera eman, beraiek osatzen dute eta gero lur joten da ipuia kontatzea. Heriotzaren inguruko hitzaldiak eta tailerrak ere antolaten ditugu, 5. edo da urtengua. Kandelen inguruko historiak ere antolatzen ditugu, azaroa inguruan,
motivazio saioak ematen ditugu ikastetxetan lehenengo urtetik, ni jutenaz LH bateko aurrari bereziki pixka bat gaubeltzaren inguruan hitz egitea eta heriotzaren inguruan hitz egitea, astelen hontan noa adibidez, datorren astelenian hitz egitea. Aprobetxatzen dugu heriotzaz hitz egiteko baitare. Eta honek ditu zailtasun batzuk, antolaketan lehen aipatu dizuet, festaren ulerkera, lehen Josuk eta Oierrek ere hitzen dute baita ere, nola ulertzen dugun festa hau, Euskal Halloween da, zer da. Guri kostatzen zaigu baita ere, segura aski abaraskatikan sortu denez aur festa bat bezala ulertzen da, nugu nahi dugunean herriko festa bat bezala ulertu, kosta egiten zaigu, aurrak ez dianak, nerabea, gaztiak festara hurbiltzea. Aurre kontua beti da arazo bat, mozorroak guretzako ere arazo handi bada, eta, lehen aipatzen izuen, errespetuaren ere niretzako mingarria zaidan gauza bada, bai? Eta argazki galeriak ere nazartuko gaizka, eta hola bukatzen dugu, bai? Osongi, eskerrik asko. Aldatu behar da. Andoni, hurbiltzen zaren bitartean, aurkeztuko zaitut. Bai. Andoni Urzelai Eraina, Atxabaldarra, eta Taupa Euskaltzalen elkartearen izenean dator gugana gaur, bere herrigintza saileko kidea da, Andoni. Idazlea eta telebista realizadorea, kultur jarduerei lotutako zereginetan egin du bere ibilbide profesionala. Hemengo guztia jakinen duzue, Taupak ordezkatu du nolabait Euskaltzaleen topagunea, eta espada etxetik ikusten ari baldin bada, edo ari direnei eta ez dakitenei jakin dezaten erranen diegu Euskaren aldeko komunitatea sendotzeko eta Euskaltzale guztiak sarean elkartzeko mugimendua dela Taupa, Euskara biziberritzeko eta honen erabilera sustatzeko helburuarekin, mugimendu ireki eta herritarra, Euskaren inguruan lanean ari diren elkarte eragile eta norbanakoak konektatu nahi ditu. Tokian tokiko ekimenak eta esperientzia berritzaileak sustatuz. Beraz, ez tarritzekoa, gaur hemen egotea eta gau beltzan gainera abiatu zuten ekimena azaltzea. Jaiak euskaratik eta euskaraz antolatu eta bizitzearen garrantziaz jabetuta, bizi berritzen hasia zen, esan berri duen bezala gau beltzaren bizabalpenean, murgildu da Taupa. Egi esan murgildu zen Euskaltzalen topagunea, bere garaian, 2008an. Eta, ohitura bihurtutako jaia, gau beltza hildo horretatik bideratzeko, eta horretarako dokumental hori produzitu zuten. Gau beltza, ohitura bihurtutako jaia. Dokumental honek egindako hilbidea, jaso eta datorrenari bidea zabaltzeko asmoz. Bestalde, jai hau zabaltzeko helburua duen gaubeltza.eu orrialdea sortu zuten ere, eta hitzaldi honetan Andonik Taupa elkartetik gaubeltza sustatzeko egindako lanez hitz eginen digu. Bai, hori da, apurrandik aipatzia Taupak gaubeltzan zabalkundian zerrol jokatu dauen ero adieraztia zelan indoen barrutik gaubeltza sustatzeko da uspotzeko batez be. Aldez aurretik motz-motzian komentoko zuet kokatzeko batez be, aipatu ez moduan Taupagaren lehen Euskaltzaleen topagunea ginen. Hau aipatzen du, apur bat Euskaltzaleen topagunea Euskal Herriko Euskal Elkarteen Federazioa esan lehen, eta 2008 Taupagaren Euskaltzaleen mugimendua. Milaka Euskal Herritar, da paso gare azken nien federazio izatetik Euskaltzaleen mugimendu izatera. Jakit nahi zuen hori. Helburuak, hau motx-motxien paseukot, baina zan apur bat kokapen bat itxeko, zer garen da zeintzu dien gure helburuak. Maila, gauza ezberdinetan lan itxen dugu, aktibazio, Euskaraldia dela, mintza praktika, herrigintza kulturekin da, karrera programak, gogoeta alduntze saioa, transmisioa, Euskararen kriseilua, gurasoak aktibatzeko ekimenak. Gure nortasuna adierazteko ezaugarri batzuk, hemen. Eta dauzkagun 5 lan ardatzak. Apur bat Taupa horretarako sortu zen, da hau da bere ekinbide nagusia. Hau apur bat kokatzeko, orduan herrigintzai dagokizunez, Euskal Hizkuntun komunitatea zabaldu da sendotzeko herritu doituren biziberritza da Tauparen ekinbideetako bat. Eta
bueno, oin jasartukare, gau beltzan kontuan nola zigitzen. Aipatu da moduan, Josu eta Jaimen, bueno, azkenien premisa hau zen, hizkuntza kultura berezitu eta propioa konpartitzak egiten gaitu herri. Baina, ikusita beste herrialde batzun ere kulturala gero da ondixo bezala, bueno, gau beltza iruditu jakun, batez begaina, ibilizare goizian da ziar Halloween izen da jai bat oso azkar edatu dana, hizkuntza eskola diela, en fin, izan da orduen, hor ikusi gauen, batez be, Josu da Jaimekin dako lanan berri eukitakuan, hor gu bagen eukala gau beltza auspotzeko bide bat eta basauela hor erronka bat geuretzat. Orduan, esken nabil pasatzen apura tamen, bueno, en fin, zuek irakurri da izuen, baina, bueno. Orduan, hastapenak, 2018 izena zigitzen, taupan ospakizuna zabaltzen, Josu Osaita Jaimen Altuna liburua oinarri hartuta, eta hemen aipatu dauen moduan, hainbat jende eurakindako lan hori biltzen hasigitzen, testigantza bildu, herrietako esperientzia bildu, ospakizunan ezaugarri da balorien zehaztu, iruditeria integral bat diseinatu, ikusentzunezkoa, bueno, ospakizuna bera girotzeko ikusentzunezkoen materiala sortu, dokumentala diela, tailerra diela, ipuin kontaketa diela, eta guzti honekin, ja aipatu da moduen, gaubeltza.os webgunea bildu zen, eta hasigitzen ospakizunan edapena itzen. Bitartekuak ospakizunan jatorrixa ezaugarriak ezagutzera emateko formazio saioak itzen hasigitzen, hitzaldia mintegiak eta prentsa-bidezko kanpaina informatiboak. Ezagutzera emateko formazio saio horretarako Euskara Elkartia baliatu genitxun asko, eta horren erakusgarri da, esatako bixar daukogu gaubeltzan inguruko formazio saioa, kasu honetan heriotzan ingurukoa da, Edurne Mitxeok eta izena frankakotoin, hilarte bizik proiektu eruten da, bueno, berdin da. 120 persona daz izena eman da, formazio urtero, horrek gaubeltzan formazio saio honek erakusten dau, itxitxugun formazio saioak 125, 130 persona biltzen dituzte. Horrek erakusten dau, badauela gaubeltzan inguruko goze da egarri bat, ezta? Iruditzen jaku, aipatu goizo zuen, aipatzen gabitzen, indarguniek badauzkola, eta hor jarri dugu gaubeltza dauzkon balore erantzietan jarri du fokua. Halloweenen, naizta oinarrixa Halloweenen abe, bestelakoa izan da, baduko bestelako gaur egun erabat merkantilista bihurtutako jai bada. Orduan, horri kontra jarriz, naturzikloekin lotutako ospakizun euskalduna, euskaraz jai moderno eta bihurria, berdintasunean, aniztasunean, da dibertsioan oinarritutako ospakizuna. Eta gu horretan gabitz, hau da, lehen nekanepa ipatu da uste dute Josupe bai, goizian, bueno, gaubeltza arrakastaz ez da inil, egixe da sekulako zabalkundi eukida oso, lana 2018koa da, naizta zuek 2014 hasi, oi hartzunean gaubeltzakin, baina gainontzean, oso 4-5 urtietan edatu da, orduan, ez da arrakasta zil, arrisku hori badauelako, guk urtero fokoa jartzen du, gaubeltza gure zabalkunde bai sare bidezkotan bai danean, fokua jartzen du, gaubeltzako ezaugarrin baten. Iaz adibidez, gaubeltza dauzkon balorietan zentraugitzen, bideo sorta, sortzi bat ataleko bideo sortak ingenitxun, gaubeltzan baloriak eta ipatzen, da guzti hori, apur bat, eusteko gaubeltzako, nola, badauko arrisku bat, jaia bera apur bat, ez dakit, ezaugarrixe galdu da bihurtzeko ospakizun, Halloween euskaldun moduko bat,
bueno, honekin nahi dut esan, hori guk urtero jartzen du gure alegin maila mentzat, bai formazio saioa, bai itxen duen kanpaina informatibo da gauza guztion ditan, fokua hor. Eta iaz behizen zen hori jartzea ezaugarritan, eta dauzkon balorietan. Hau apura jarri dut, ez dauket esateinik zenbat datu bilketa hori inbari dauko, hau da, zehatz esateko, gau beltza horren beste herritan ospatzen da. Nik esan dauke erabaz zabalduta hauela Euskal Herri osoan, iritan akaso geixo kostatzen dabil, baina bueno, iritan be, auzuetan ez baldin bada, hau da, olentzero da beste ospakizun edo beste herrito batzukin, badau ja nolabiteko ospakizun instituzionalizautakoa. Iritan gehiago gau beltza izaten da, auzo da beste komunitate erakuntza batekitik. Baina herritan, esango dauke, Euskal Herri osoko uneko, ez dakit, herri pila baten itzen dela. Eta itzen ez dan herritan, zerbait itzeko bidiendaz. Hori lotuta lehen, aipatzen dauen formazio saioekin guk, bi harringo formazio saioa esaterako da, nahi dugu baliatzia gau beltza, heriotzakiko hurbilpen sozial bat itzeko. Iruditzen jakulako horrek garrantzi asko daukola. Gaur egungo gizartea eriotza erabat bizkarremunda bizi da, eta iruditzen jako gau beltzan kontestua oso baliagarri dela, eriotza lehen zunekan aipatu oso moduen bai aurren ekosistema hortan tratatzeko, eta gizartien bertan be tratatzeko. Baina, esaterako, aurten arteko formazio saio guztitan, guk apura jarri dugu ereduak, bai hoi hartzun dala, bai ja ospatzen dan, Bergara dala, ospatzen dien herritan, ondiokan ospatzen ez dan herrixek, behaukideixien, tresnak, nundik hasi hori ospatzen hasteko orduen. Aipatu duten moduan urtero oso arrakastatxo izaten da, horrek erakusten hainbat herritan nahi dagoela, gau beltzakin hastia da ekitia, baina behar dituzte tresnak jakitea beste testigantza batzuk beste herri batzutakoak, eurak nola hasi ziren, ze egiturak eta sortu zaudien ospakizunakin hasteko da guzti hori. Baina, aipatzen dago moduan, erabat orokorra da, gaur orokortutako jaia dela zangou. Hainbat lekutan, horlako nahasketa bat egon daia lehen aipatzen moduen Hallowen gau beltza, baina, ezaugarrixak bere nortasuna euneko unien mantenduta edo ez hainbeste mantenduaripe, orokortuta dauen jai bat esan gehike horrexat izan titulua ohitura bihurtutako ospakizuna. Porque oso urte gutxi zen, ohitura bihurtu da gau beltza Euskal Herriko hainbat bazterretan. Akaso ongo die leku pila bat ez dana eserritzen, baina, jendie baduko eta komunikabideetan be, izen beda hor betaupak esango dauke alegin berezi da indauela, elkarrizketa bidez, komunikabideetan be, gau beltzan inguruko informazioa modu naturalien emuten da gaur egun. Hau da, ez da asmakizun bat moduen tratatzen, baizik eta, erabat modu naturalien hartuta, eta gure nauke gau beltza baliatu, naukon geixo luzatzeko asmoa, baina goizien ziar zela itzegin dan asko, eta azken nien dano bueltaka bitzgai berdinan inguruan, aipatzia ointaupak, ohiture bizirreritzen inguruko lanketa berezi bat abiatu dauela, orduan, iruditzen jakulako gau beltzan inguruen aipatu da moduan, herrigintza, komunitategintza, ohiturek, eta herrituek badaukiela hor, Euskal Hiztun komunitatea indartzeko sekulako ahalmena, eta hori dela eta, ohitura bizi berritzen izeneko webgune bat sortu dugu, non altzolorrak eta gau beltzak leku berezia daukien. Altzolorra da, Oiartzunen preseski hainbat, indala urte batzutatek itzen da, eta jaiotza herritu bada,
beste barik, oin ez da torre kontura, baina, bueno, zan aipatziarren, hau da, webgunean, ohituren bizi berritzea, hau da, webgunean, portada edo esan daigun, eta honen barruen, ba hori, aipatutakoa, Altzolorra emuntza atal berezi bat, eta Gau Beltza bai, unitate didaktiko bat sortu dugu, ohituren bizi berritzen ingurukoa, nunbait Altzolorrak batetik. Bueno, Altzolorra namidela aipatzen izen aldatu dugu, behar bada bere izen originala Atxolorra da, guk izen aldatu dugu gaurkotzeko asmuakin, hau da, altzo eta, bueno, berez da, Jaio Berrixei horlen jartzea, baina, bueno, Jaio Berrixei da komunitatera etorri Berrixei itxaken ongi etorri komunitario bat, oso labur esatearren, bai? Orduan guk izen aldatu dugu garai baten Atxolorra zan hori, auzuetan da biltzezien garai hartako emakumeak Jaio Berrixei ongi etorri da babesa muteko, eta guk izen aldatu zau, da, bueno, hainbat herritan itxen da oin gabitz, Gau Beltzakin indako bilketa lan hori itxen, da, bueno, apur bat nola sustatu ikusten. Eta, bueno, hauxe da bukaera. Bai aipatzia, Gau Beltza antolatzen, antolaketei dagokizun ez dago horri biligaren zabalkundia, Gau Beltzan oso gauza garrantzitsu bat da niretzat auspotzen dauen antolaketa eredua. Hau da, azken finean, Gau Beltza sortzeko guk Euskara Elkartien bitartez edo Guraso Elkartien bitartez, hau da, formazio saio horritara Guraso Elkartiak etortzen die, edo Euskara Elkartiak, edo ikastoletako ordezkarixak, baina, bueno, hori behin antolatzeko, edo zelako ospakizun moduan, sare bat sortu behar da, antolakuntza batzorde talde bat sortu behar da. Bueno, hori oso komunitatea egituratzeko oso gauza garrantzitsua iruditzen jaku, ez bakarrik ospakizuna bera, baizik eta ospakizun horretara heltzeko hartzen dan bidia. Azkenien hor sortzen dien sariak eta sortzen dan egituraketa hori, ospakizun hori gauzatzeko, egitarau, lehen Oiartzungo egitarau hori adierazi dauena, hori sortzeko, bide hori oso garrantzitsua da komunitate da herrigintza ikuspuntutik. Eta hoxe, zan apurata aipatzia, gutaupan ze, akaso olako tutun revolutun bat indo, baina, bueno, zantaupan gu labur bilduz 2018 izan da segitzela Gau Beltza auspotu da sustatzen, eta auspotu da sustatzela horretan, gukin duena da, bai dokumentala, bai euskarri, bai tailer, bai... Hau da, baliabideak webgunien txertatu. Eta webgune hori edonoren esku utzi erabiltzeko. Eta horrez gain, guri heltze jakun eskarixak nolabait ez dakit, guru antolatzia berri zen Gau Beltza da, ez gabitze zerritzen da. Bueno, jarrikotzu kontaktuan Oiartzungo edo Bergarako eragileekin, hain urtetxo batzuk eruten daue, da harik azaldukotzue, segitara umuta itzen daue zen, da talikual. Egundian baita biltzen dien, noski, gure eritziz Gau Beltzak euki behar dituen ezaugarri, balore da guztionein, ez da engaldu beti behori, nahiz da, somatze otamen, obentzat goizian ziarni geratuna, akaso gero mainguruko hori da, baina oso purista izan nahi hori. Ez gitzake flagelo biharko ez da nik uste Gau Beltzak hartzen bat ditu bestelako, hau eritzi personala da, bestelako ezaugarri bajaluenetik hartutakoak oda nadalakoa. Bueno, hoi zaiztio zinezkoa iruditzen jat. Orduan, bai garrantzitsua guk mantentzia aldala, bere ezaugarri da, bere da hortan bultzatzia da hori, baina, bueno, jakinda beti be, ez dakit, mozorruak eta ipatzen zauena, jende gaztiak botako dauela mozorro, azken finien bizigaren irudi gizartien bizigare, irudi deigarrixak, jasotzen dago zen impactua
nerabiek, umiek, dano, gurasu ope bai, gurasu nausixo ope bai, hori fangoa sartzen gau beltzara, gau beltzara fanbiko da aldatzen, seguruena, nahi ta ez, fango da poliki-poliki aldatzen. Gure erronka, eta taupana konkretuen izango da, aldala behintzat, dauzkon balore horreik, euskeratik eta euskarara izatea, naturakin lotuta gotia, erabat jai berdinzale izatea, en fin, alik eta bai mozorrotan, bai bestelakotan, baliatzia elementu komunak, eta, dauzkon ezaugarri guzti horreik, gure lana hori izango da, aldala mantentzia. Baina, jakin da, olako ospakizun da batez be, arrakasta itzela lortzen dago esan dien, gau beltzan kasu hori dela, oso lehen aipatu dute modu oso denpora gutxi zen sekulako arrakasta Euskal Herri osoen zabaldu da, jende oso gutxi dago gaur egun gau beltza zerdanik ez dakinik. Akaso ez da jakingo jatorrixa zein dan, nundi datorren da, baina gau beltza dala, egun hortan negu esartzen dalako da, beste batzuk esango dabe, hilak hildakoak omentzeko da, holako akaso hor egolik jatorrixen inguruan azpila moduko bat, baina jende dana dakia gau beltza ospatzen dala, Euskalduneko ospatzen dago esela, Euskal Herri osoen ospatzen dela, eta, jende danak, esango nauke, baina, oso azkar orokortu dan, eta oin lan nausixe hori, alik eta puruen mantentzia ezaugarrisei da nortasunari dago kexanez. Hoxe, eta gonbidatzia danok, bide batez, hau behaztuen jat, zenekana bera egongo da. Abenduan 29 zen, Santelmon itzaldixa dauko gau beltzan inguruan, precisamente, nekane bera egongo da, izko leku ona da ez da, eta Aritza Bergara. Eta solasaldi formatuko daude, izango da, gaur hitz egin duen iguala, gau beltzan jatorrixa, en fin, ospatzen dago zen herritan nola ospatu, klabiak emun horretarako, da guzti horren inguruan. Eta bihar, formazio saioa, Nere Erkiaga, lehen izena aztu dut eta. Nere Erkiaga da Ilarte biziko proiektuan arduraduna, eta Edurne Mitxio idazlia. Eta bihar behi izango da, gu gau beltza, eriotzan ikuspuntutik, hau da, gau beltzak ze baliagarraitasun daukon, eriotzakiko hurbilpen sozial bat itxeko, eta individuala ondorioz, zueko jartzunen aipatu zuen moduen eriotzan inguru, tailerra diela, en fin, eriotzan modu naturalian, ez du esate onartu, baina zikera, eriotzei buruz hitz egiteko baliogarria da gau beltza berabe. Ospakizun horrek emuten dago horretarako aukera. Uste du, mun bilaukela. Orduan, bai eskoletan gaixa tratatzeko, da guzti horretarako, biharko formazio saioa horri buruz izango da. Eta animatu uegunien sartzera, ohituren bizi berritzea, altzolorrana interesantea da, eta gau beltzan inguruan material pila badago horre bilduta, orduen, hoxe, nestik ez. Mi esker Andoni, uste dut elkarlanerako, egitura desberdinen arteko elkarlanerako abiapuntu oso interesgarriak aipatu dituzula. Zeriko gara orain pixkat mai ingururi egiteko, toi? Parte hartu duzuen guztio, Xabier ere bai, okerrez baldin manago. Ez? Biru, bai, eta Xabier. Ez, barkatu, Xabier bukaeran. Xabier bukaeran. Bai, leku hau txiko izunik. Bai, kapziosoak eta nahi duzu modukoak. Mikrofona jartzen ari zaizkie, Josuri eta Oierri. Gero hartu naiz, zergatik tronpatu naizen lagun bat daukate dur naizeneko azure osontzekoa. Bai, hala da.
Denbora pixka bat gehiago utzi digunez Andonik, lehenago bukatuko dugu ere bai, eta horrela lehenago ere bazkalduko dugu. Nik asmoa luzatze, baina, karo... Ez da beharrik, lasai. Ez, zaila zanze, ez, ja, Josuk aipatutakoa, apur bat, no, ixe. Josu, errek, osea... Aitortuko dizut, ez nekiela taupa ari zenik, hain zuzen ere, kultura ondare inmaterialaren agerpide desberdinen aldeko ekinbide horretan, behintzat pare bat, ez da bakarrik Gau Beltza, beste bat aipatu duzu, Altzolorrarena, eta iruditzen zait bereziki interesgarria dela. Hain zuzen ere, euskararen biziraupenerako jardunean, kultura ondare inmaterialaren agerpideen aldeko horrelako ekinbideak abiatzea, uste dut, asmatzen ari zaretela, eta, bueno, etorkizunean, ni behintzat gero telefona eskatu nahi dizut. Gau Beltzaken bai, honek indako lan nahi esker, lehen aipatu dutena, nietzat Gau Beltza da fenomeno moduan, harrigarria, estudiatzeko fenomenoa da, esatot hain denbora laburrian nolako zabalkundi aukizena. Horretatik abiatuko gara, izan ere, nire asmoa hemen da, ariak botatzea mai gainera, eta zuetako edonork ari bat ardezala, lehenengo osnarketa dindezala, eta eztabaidatxoa egitea bakoitzak bere iritziak emanez. Eta abiatuko nahi, zein zuzen ere, zuetako bik, bai zuk Oier eta bai zuk Andonik erabili duzuen, esaldi berber erabili duzue, Gau Beltza versus Halloween. Horrela ezarri duzu, idatziz baita ere, eta nahi dut jakin Gau Beltza versus Halloween, kontutan izanik zuk azkeneko momentuan bota dituzun hitzak, eta hor, ari horri tiraka, bigarren mailako ari bati, zergatik mugitu gara ustez ordezkatze bat datorrela uhartu garenean, eta ez ordezko hori etorri baino lehen. Ulertzen zait, ezta? Gau Beltzaren utxunea hor omen zegoen, leku batzuetan nabarmenagoa, beste batzuetan ezain bertze behar bada, baina Euskal Herrian oroan nik uste dute agerikoa, eta ordezkatzailea den zerbait, bertze balio batzuekin, nahi duguna, etorri arte, badirudi ez garela sobera martxan jarri. Baina aria da, lehenengo esaldia, versus, Gau Beltza versus Halloween. Josu, aspaldi zuzitzekin. Bueno, entzako Gau Beltza bai komplexugoa da, ez nuke jarriko bakarriken identitate ikuspegitik sortzen dikotomia hoi. Ikusi duen bestela beste gai diferente pila bat daude, baina bai egia da, horrek eragindula identitate ikuspegi horrek akuilu lan bat, edo bintzat gaia igual mai gainen jarriuna, baina nik esango nuke alare, gai diferentek daudela eta motivazio diferentek. Galdera jarantzunez bai, Baliarrainen adibidez ez zeon Halloweenen kontrako reakzio bezala sortu. Osea hor Gau Beltza hasi ginen antolatzen eta bertako festa bat da. Bertako umentzako ia da betiko festa bat, jaiozianen sortu zen ja. Eta orduan ez tokate beharrik eta Halloween da behintzako, telebistan da ikuste du eta baki hor badaola, baina Gau Beltzak hain dauka behintzako bai erakargarretasuna eta indarra eta herria ilotutako festa izan da, ez tokate ez da beharrik eta ez dute erakarri egiten. Nekane, zuk bai aipatu duzu, reakzio bat izan zela. Bai, nire kasuan bai, eskala bai nintzen mozorrotzen. Zergatik ez aurreatu, ez dakit, zergatik ez zeon ezer ospatzerik momentu hortan, edo bai izan dut gure kasuan, oihartzungo kasuan, nire erreakzio bat, pertsonala esango genuke, gure txeko egoera horreri, edo gure herriko egoera horreri, ez? Ordezkatze baten aitzinean egiten duzun erreakzio bat. Bai, baina zure galdera da zergatik ez aurreatu. Ez dakit zer eri aurreatu berginean, momentu hortan ez ginen kostiente edo Gau Beltza sortu zitekenik ere, edo bazegonik ere, edo nik gero Oier irakurtzen, motrikokoa ikusi nun, baina aldez aurretik, ez genuen beharrik ere negu festa, udazken festa bat antolatzeko ez da ere, ez? Ni bai irakurketak kezkagarri egiten dudala guzti honetaz, hau da,
argi ikusten dut Halloweenen inbazio horren aurrean, egon dela erantzun bat, eta pixka bat, edo neurri batean, gure marka eman nahia, edo aldarrikatu nahia ere, guk ere bagenukala horrelako zerbait, eta hori jarri nahian, pixka bat markatzen terreno. Gertatzen dena da, horrek aldi berian, ustez, beharrezten ditu bi kontu. Bata da, oin zuk esaten zenun bezala, ez gerala gai gauzeri aurre egiteko, baizik eta asko jota gure agenda ez dugula guk erabakitzen, baizik eta kanpotik ezartzen digutela, eta horre derrigortzen gaitu, beti erantzuten aritzera. Ze Josuk aipatzen zuen, igual baliarrainen ez zegoela aurretik, baina baliarrainen hori martxan jarri dutenek ikusi dute mamua. Eta hori iritsi aurretik aktibatu nahi izan dute, defensa hori. Bai, ala da, Josu. Iritsi aurretik leku okupatu dezagun, hori da? Hor gertatu zen, nik ikerketa egin berri nola, eta horren ikusten nola keston potentziala zukela, gau beltzak festa antolatzeko. Eta hor azpimarratuko nuke iguale bai, topagunek indako lana. Nik ustet taupak hartzea bere gain apostu hoi, zatik gau beltza hor netzen arrakastatxua, bazuden mugimendu batzuk, izan zen apostu bat hoi hartzea eta hoi zabaltzea eta horren aldeko ze bat itea. Gaina arrakasta okenen da zabalduan, normala jendek ikustea ondo da, baina garaia hartan arriskatu zidan zentzu baten. Eta nik uste horrek izutela ikuspegi bat berritzailea o berrikuntzako joera bat euskal gitzatik. Eta nik uste, bai, garrantzitsua izan da oiarekin indako lana, oiartzunegien indako lana, beste gau beltzak ukindako ikerketa, baina gero idena zabaltzen eragilea importantea izan da euskal elkartek eta zeak. Eta ez dakit, bada, hori ez daukatu dikotomio eta tentsio identitate ikuspegitikan, baina baita ere gogo bat zoze berria sortzeko eta beste zea bat, ez? Beti ematu kontra joan behar dola, baina politia da ere sortzea gauza berrik eta ilusio, eta nik uste horretik endala gau beltzan arrakasta bat, ez? Indulako gaurko ikuspegitikan sortu alako ospakizun bat. Eta hau lotzen baldin badugu euskararekin, eta erraten baldin badugu, tira, behar bada, kanpotik etorritako kultura ondare materialaren bertzelako agerpide batzuk, bertze ohitura batzuk, baina euskaraz gure ganatzen ditugunak eta euskaraz errepikatzen ditugunak, hor, taupak ez luke horren bertzeko kezka izanen, diotenik, ez dakit. Ez dut ulertu galdera? Taupak ikusten du, Halloween bezalako ekimen batekin, euskal komunitateetan euskararen dako lekua behar bada murriztu egiten dela, ez delako behar bada ez delako euskaraz barneratzen eta ekiten, ez? Ondorioz, horrelakoak gertatzen direnean, euskaraz gertatzen baldin badira, adaptazio bat dira, hizkuntzaren afera erabaki horra ze puntura hartio ote den. Nekane, zuri egite dizut galdera, Erabaki horra guztiz. Azken finean gu, euskeraz bizitzia normala izan dain burrukan, hori normala izan dain horretarako gabiz lanian. Hori da gure funtsak, edo bestelako ezaugarri batzuk dauzko, gizarte ikuspegi xai dago kizonez, da guzti hori, baina gure helburu nagusisa euskaran erabilera sustatzea da, ondorioz. Beraz, Halloween euskaraz berabat barneratuko bagenu, taupa ez litzateke horren kezkatuta egonen, esan nahi dut. Abenduaren 31an, mahatsak, ETB baten eta euskaraz jaten baldin baditugu, ez da horren kezkatzekoa. Diot, konparazionea egitea. Hizkuntze dagokizunez ez, gizarte ikuspuntu dagokizunez, akaso bai, baina hizkuntzan hori dagokizunez, ez helako da barik, helburu nagusisa hori da. Horregatik, horren beste galdera, lehen oierreko, ez dakit hor komentatu denez, eta orduen pentsatzen deonaz. Esateako, gau beltza, eta hau eritzi personala da, gau beltza merkantilizauko balitz, Halloween bat moduan esateako, eta imaginei dagun,
eroskik, gau beltza bat horren nien. Apurrat Durangoko azokan gertatzen da, nola derrepente zentro komertzial handixek euskerazko liburu jartze itxusten. Olentzero. Hori txarra? Olentzero. Hori txarra? Nik neuk, nire ustez, ojala Carrefourren be Durangoko azoka bitartien Carrefourreko libreria da guzti hori, hor euskerazko tituluak hola balitz, gau beltzakin apurrat beste horren beste gurotena esan da, nire kasuen, ni bakin merkantilizatzean gizarte ikuspuntu batetik egonik kontra, baina hezkuntzan zabalkundei dagokizunez, holako zerbait suerteuko baliz, eta ni derrepente denda, zentro komertzial da nahalakoa, gau beltza, pum, baldin da euskeratekin da baleo, Nietzat, ni partikularki posi geratuko nitzako horrekin. Zakit erantzun duten, baina... Bai, hizkuntza. Oier, nekane, zerbait aipate, esan dut, ze puntura artio hizkuntzaren babesa dagoen honen atzean. Ez da gizure kasuan Bueno, gure kasuan baita ere, nik aipatu dut guk ludotekan ez dugu ez egiten ez bada euskeraz. Ez dugu ez da abesti bat jartzen ez bada euskeraz. Dena euskeraz egiten dugu, kartelak, dena, gurasoari emailak ere, dena egiten dugu euskeraz. Orduan guretzako bai da garrantzitsua euskara, baina igual hau antropologoak hobeto erantzungo dute, ez? Oier, eginen dizu konparazionea, zuk zeuk jarri duzu hor gau beltza versus Halloween, berdin erran dezakegu erregen magoak versus Olentzero, ala ez? Bai, edo esango nuke are gehiago, ez? Olentzero versus Olentzero. Segun ze Olentzero. Exactamente, claro. Ez que hor dakoagu arazoa. Nik uste dut baietz. Nik uste dut badagoela euskalgintzaren aldetik euskaraz den bitartean dena balekoa den diskurso bat, guztiz errespetagarria izan daitekena, baina nik uste dut zenbait momentutan horrek ez bakarrik ekartzen dizkigun bidezariak, ordaintzen ditugunak, baizik eta gainera guk geu horren izenean zer nolako kultura eta identitatea eta gizartea sustatzen eta bultzatzen ari garen, horrek, hau da, guk gure kulturaren kontrola galtzen dugun sentipena daukanik. Eta adibidez, garbit bat jarriko dute, gaur gertatzen duten gauzar bat. Eta da, nekanek erakusten zizkigun bideoak YouTubeen zeuden, eta nahita nahi ez, irentsi behar genituen YouTubek erabakitzen zituen iragarkiak, guk aukera, ez, baina erorako apuntatutan eugan horixe. Zera, Halloween ospatu behar dugun ala ez dugu guk erabaki. Ez dugu guk erabaki. Eta ari gera saiatzen hori izan dadin euskaraz eta guk nahiko genituzkion balioak ematen. Baina ez dugu guk erabaki. Eta gaur egun Euskal Herrian, hemen ikusi ditugun adibideak dira ikaragarriak. Egin da kriston lana eta zoriontzen zaituztet benetan, bihotz-bihotzez, baina hori da festa baten parte bat, eta da festa horren parte txikien esan digun. Edozein festa bizi da bereziki antolatu gabeko eremuan. Eta hori beste lehen aipatzen genuen, demagun gatozen inauterien mundura. Barkatu, antolatu gabeko eremua, erran zu instituzionalizatu gabeko eremua. Instituzionalizatu, baina inkluso, ez dakit, erakunde, ez bakarrik publikoetatik, bezik eta herri erakundeetatik, ez dakit. Elkartea sortu gabeko. Guraso elkarte. Osea, Tolosako inauteriak udalak ezpadu ezer antolatzen ere, berdin izaten jarraituko dute. Aipatzen nien lehenez, behin irakurri nula albiste bat, txundituta utzi ninduna, Bilboko konparsek leporatzen diote Bilboko udalari ez titula inauteriak ganoraz antolatu. Zen momentutan antolatu behar du udalak? Nor da komunitatera mailea? Udaletxea? Nola izan daiteke komunitatera mailea udaletxea? Zen momentutan udalak esan diezadakenik festa nola egin behar dudan edo nola egiten dudan. Orduan, Halloweenekin
Hori gertatzen da, eta benetan, kasu batzuetan egiten den esfortzua ikaragarria da, eta eraginkortasuna ere komunitate horietan ikaragarria. Baina nik nire momentu batzuetan pentsatzen duen, nekan entzuten ari nintzen, eta esaten nuen, joe, eta egun baten nekatzen baldin bada. Hori da, zenbat nekane, hori zen urrengo galdera, nekatzen baldin bada, zer gertatuko da Oiartzuneko, hori batetik, eta gero bestetik, zein da gure ahalegin ikaragarri horren irismena. Ze bata da, herri mota batzuetan irismena handia dauka, ikusi du beste herri mota batzuetan irismena oso txikia da, nik Eibarren ikusten dut zer gertatzen den, eta Eibarren egon daiteke Euskal Elkartearen, Guraso Elkarteen eta Gaztelekuaren ahaleginak, baina gizarte guztiz kolonizatu horretan, gau heltza da utzaren parekoa. Eta barkatu, bukatzeko, adin, eta horregatik nire saioan saiatu naiz adin kontuetan zera fokoa jartzen ere bai. Oso arrakastatxua den ingurunetan ere, jakin nahi nuke ze adin tartetan ari da ondo funtzionatzen hori, eta ia eskapatzen ari zaigun, lehen aipatzen genuen, nerabezaroaren inguruko adin horiek, ospakizun sistema horretatik. Nekanek ezatzen adin batetik aurrera ez dira etortzen, ez? Barkatuko dira baina hain zuzen ere oraintxe ateratzen ari dira gerora gordetan euskan ari batzuk, eta saiatuko naiz pixkat ordenatzen eta antolatzen danak ukitu ditzagun, Baina honen ondorio gisa, eta zuk egin berri duzun osarketaren hildotik. Behar bada, hasieran aipatu dugun gau beltza versus Halloween hori litzateke elkarrekin egiten duguna gara versus elkarrekin kontsumitzen duguna gara? Horrelako balioen arteko horrelako alderaketa baten aitzinean geundeke? Balioetan sartuz, ze hemen hizkuntzaren aipatu da, baina balioena ere aipatu duzue bate baino gehiago, eta uste dut zure azken hausnarketa hau hortik zetorrela ere, ez? Josu, aspaldi zuzitzekin. Bai, adibidez jarraituz, Toiarrek esandakoekin bat eginez, Olentzerok sekulako arrakasta lortu du, Errege Mago eta Papa Noelei irabazio, baina pena matu. Azaldu hori mesedez? Ez, bere balio guztik eta zentzu guztia eta hori dena galdu indura, azkenen bihurtuela beste produktu baten, ez? Leku guztietan edo leku batzuetan? Bai, leku batzutan. Gehienetan, ez da salbuespena geon. Lehen urten ikusi genuen bezala entzean, ez? Lesakan. Baina, orokorran hartuko bagenu, ikusiko genuke ustu indalare bai bere izaera hori, ez? Azkenen ez da ikazkin bat ja, ez du ardoaten, ez du erretzen, da panpoxoa, ja bizar luzea dauka, eta oparin logika hortan sartzea dena, ez? Orduan gau beltzak bai nik uste arriskoi baukela, ez? Eta dena zabaldu eta dena lortu, baina gero dena ostutzen baldin bada, bai bihurtuko arrisku hori daukan ere ustez, bai. Lehen aipatu dugu, ez? Izangoa festa bakarra hainbeste hausnartzen herri batutan, ez dut esango, orokorren ez dut esango, baina festak antolatzen herritan, bai herriko festak, o bai inauterik, o bai gaztegun bat, ez dut uste antolatzaileek euteienik galdetzen bere burui. Zer antolatu behar deu, zeratik antolatu behar deu, ze balore nahi dugu eukitzea, hainbeste galdera, gau beltzak atzetikan herri askotan dauken hausnarketa sakono egin, Eta gaina herri mugimendutik egin da eta oso garbi zatiken nahi duten gau beltza antolatu. Orduan, bai daukala nik uste, hausnarketa fase hori. Presupuesto aurrekontu handia ez dukitzen, baina bai aurreko lanketa hori, herri batzutan behintzat, handia. Gero egia da, esan duen hori bai, batzutan erabiltzela gau beltza berdin Halloween euskerazko hitza bezala. Eta horrek, damakizki berakin, Halloweenek dauzkan kontsumista, plastikozko kalabazak, mozorrok edo zein, azkenen da beste izen batekin Halloween ospatzea. Arrisko bide badu, eta herri batzutan bai hori gertatzea. Bertzeari bat botako dut orduan. Bertze esaldi batzuk bota duzu, eta hildo honetatik dator, txinaurriak buldozerrak geratu nahian gara. Baina
bertze garai batzutara eramanen dut, eta behar bada osnarketa bertsua egitekotan, ala ez. Eta da, urteko sasoien bilakaeraren ildotik egiten diren jai, ospakizun, ekinbide hauek guztiak bere garaian paganoak ziren eta dena kristautu ziren. Hora dator, Altzolorrarena ere bai, bataioaren arloan ez da. Kristautze hori euskaraz egin zen, leku haunitzetan behintzat, edo gehienetan Euskal Herrian, eta barneratuta gelditu zen. Eta horri gizarte kristau erabat izan garen bitartean, orain badirudi behar bada bertze hildo batzuk ager daitezkela, ez diogu buldozerra deitu. Garai bateko kristautasuna gaur egunko kotsumismoa edo kapitalismoa da, hori da, buldozer ura pasa zen eta adaptatu ginen, eta honen aitzinean ez dindugu adaptatu desagertuko garelakoan, aria. Kristautasuna kontsumismoa, kristautasuna kapitalismoa. Ez dute den gauza, ez dute esaten bertsoa denik otoi. Esan nahi dudana da, beste ikuspegi honetatik, ez dute garen buldozer bertsoaren. Eta porra Josuk aipatzen dauenetik, gube Euskaldunak eske makina batzu gara. Ez, aipatzen duzun, ospakizun bat sort, eta denbora nien horren inguruko hausnarketa baten gabitz, gu hizkuntza minorizau bagare. Ez gaz, bape normalizau, orduan, iruditzak zenbe gauzena postuen bioela, gaubeltza zabaldu da pila bat, bitartien galdu da gauza asko gaubeltzak, edo galduko itxu etorkizunean, bale, baina onartu da egun peaje hori, nire ikuspuntutik, hau da, ni bai egutentzat hizkuntzan zabalkunde lehentasuna zentzu hortan, neizta horrek erun, orduan, noski, nupe beste gizarte baguro, eta ipatzen zagoen noin azken, baino bizigaren gizartein bizigare, gaur-gaurkoz. Eta orduan, gizarte horrek bere joku araua ditu, eta joku arau horri baliatu inbidea baita hizkuntza baten zabalkunderako, nire eritziz. Orduan, hau da, ezke gainontzian frenomanua emundago ezke, euskeri, lehen aipatzen dauen zentro komerzialen kasu da. Hau da, guk ere diga baldin bagare, edo taupa, edo anadalako erakundie, eta gau beltzan, Carrefourreko inderrepente gau beltza dela, jartzen baldiagoan eskaparate osua, iruditegi egokisa, gau beltzai da egokisonaz, euskeraz jarritako badator gau beltza da ez dakizer, zefako ere protestan Carrefour dalako? Josu? Oier, igual lehen ere horregon delako... Bai, ez, niretza diferentzia da protesta bat ere ez, ikuste garaipena diala. Kontua da, guk zer gure baliabidetatik, denbora eta diru baliabidetatik, ze inbertsio eta ze norabidetan egin nahi dugu. Eta hori, YouTubena aipatu duten bezala, azken urtetan sortu dien beste eztabaidat batzuk, ez? Adibidez, euskalgintzatik demagun Netflix euskeraz egin dadin dirua jarri behar dugu? Dirua eta baliabidea jarri behar ditugu? Nik uste dut oso eztabaida interesgarria dela. Azkenian, batetik ikusten duzu hori euskeraz egotia onuragarri izan ditekela, baina ari gara elikatzen, zera bat, monstruo bat, momentu batian eman dezakena gure eskua hartzeko prest dauala, baina gogoa ematen dion momentuan besota guzti aterako digu zeretik, ez? Eta orduan hori da kezka, eta nik inundik inora ez zalantzan jartzen egin den, eta egiten ari den, eta egingo dugun ahalegina Halloweeni gure tankera emateko. Baina aldi berean, niri horrek eragiten dit ikaragarrizko kezka, egoeraz, eta gure gaitasun ezaz, eta nola gauden besten menpe. Ze, orain izan da Halloween, eta Halloweenen aurkitu dugu olako, zera txiki bat,
justifikatzeko hemen kolaboratu dezakegula, ze bai, bazegoen, ez? Gure aurrekoek horren inguruko ospakizun sistema bat, eta orduan horrenean lasai gabiltza. Baina beste hainbat kontu, guk geuk erabaki gabe, hemendik oso urruti, erabakitzen dituzte guk horrela ospatu behar ditugula, eta gure ohitura sisteman sartu behar ditugula, eta ez daukagu gaitasunik hoieri aurre egiteko. Eta horrek nik uste dut zaurgarritasun handian jartzen gaitula linguistikoki eta kulturalki. Eta uste dut bana ezinak direla biak. Nekane, hau nola bizi duzuzuk, irakurketa egiten baldin baduzu oihartzunen daukazun ekimenetik, hau nola interpretatzen duzu? Ni ados no, beak aipatzen dunakin, baina iruditzen zait oso zaila dela borroka hoi, beak aipatzen duen borroka hoi, oso zaila da. Eta ditugu bi aukera, edo sortzen dugu zerotik, ze egia da urriak 31 eguna proposa, ze hurrengo eguna jai da baitare, eta orduan eguna proposa da. Baina erabat ados, goitikan ezartzen zaizkigula eta kanpotik ezartzen zaizkigula, eta gu horrea karru hortara engantzatzen gehala. Baina oso zaila da, zerotik zarbait asmatzia beste modu bat, eta borroka egitea horren kontra oso zaila da. Bai, barkatu, baina justo horrekin lotuta nik beti baliatu dudan adibidea eta txinaurriak buldozerraren aurrean, nik hitzaldi guztietan eta pixkat gai hau jorratu izan dugunean eta nik galdetzen diatenean, nik antzematen dut jende asko, ez dut esango suizida, baina bai pizka zera prest dagoela buldozerra geratzeko eskuak altzatzeko. Eta nik beti esaten diot ez, egin dezagun albo batera eta nahi baduzu atera ditzagun giltzak eta gure marka utzi. Baina hau ez dugu geldituko. Eta nik uste dut hori oso importantia dela horren kontzientzia izatea. Begiratu diezaiogun gai honi baina urrutiagotik. Eta erronka zuri botako izu Josu, aspaldi hitz egin ez duzulako. Begiratu diezaiogun euskal komunitatetik are gehiago, euskal herritik begiratu diezaiogun honi hizkuntza hegemoniko baten komunitatetik, hau da, frantziarrek, frantses mintzo direnak, frantses frankofoniak orokorrean, baina frantziarrek, edo hispanofoniak, edo espainiarrek. Kezka bera daukate Halloweenekin? Ala ez? Maila baten, bai? Bai? Bai, nik uste baietz. Bai, eta Santa Clausekin, da bestiekin, nik uste dute kezka hori badauela. Horrexeati David, zinematan kupuak ezartzen aian. Hizkuntza kupuak. Bai. Hizkuntza kupuak. Bai, baina kasu. Baina ez nintzen ari bakarrik hizkuntzaren aferaz, momentu honetan, Baina Eurape, euren identitate kulturala identifikatzen dago zenbait gauzekin. Oda, orduen, nik ustot, mehatxu moduen bai ikusten dagoela Santa Claus erregien, nire impresioa da, ideari prestauket. Nik ez daukatein argi, baina, ja bertzeok zeiru itzen zeizuen. Nik ustot, kultura gutxitu kontzientzia daukaten herriak, ari direla, erresistentzia ahalegin honetan gu bezala. Galizia, Bretaña, edo Katalunian herrialdeak. Kaganet eta tio daukate, olentzeroren tokian, eta, ez da besteok zer esan nahi duzuen. Ez da esan ez dut aztertu, baina bai, nire bai ados nago esan danakin. Esango nuke gaina hizkuntza gutxituk eta bai, ez da hizkuntza hondik bai, ni seguru nago Espainian herri txiki baten bai Halloweenik uste duenen bertako helduke bai deseroso sentituko gala eta talka bai egongo gala. Bai, Ez nik zalantzak ditut horregatik errate izuet, Zene dut, hizkuntza hegemoniko batetik kontrolatzen del kulturan erlo horretako gauzak, beti metafora hori, lehen aipatu dudan zoparen metafora. Zu eltzea handi bat baldin bazara, marmita handi bat baldin bazara, zure zopa, zure urarekin, zure hizkuntzarekin zopa hori produzitzen duzularik, etortzen zaizunean zapore berri bat emanen dizun elementu bat, horrek ez dizu soberak eskatzen. Marmita handia daukazu, zopa handia daukazu, ur kantitate handia, marmita txikia daukazunean eta euria erortzen zaizunean
eltzea hunditik bestelakatuko zaren beldurrez, hor sortzen da, ez? Erreakziorako behar hori, behar bada hegemonikoak, eltzea hundiak, ez daukana. Diot, aria botatzeagatik. Uste dut badagola alde bat. Baina ni bai ikusten dut beldur hori urengan be. Ez dakidan kultur eta komunikabideetan nabarmen. Gabonen inguruan da hor, Gabonetako herrituekin Santa Claus dela kontrajarrita erregiekin edo beste zenbait gauzekin ikusten dut. Begira, adibide batekin bakarrik, da pixkat hori. Ikusten baldin baduzu Espainiar Telebisten kontinuidadea Eguberritan, nik uste dut gehiagotan erabiltzen dutela Santa Clausekin edo horrekin zerikusia daukaten ikonografia errege magoena baino. Kontinuidadean, besterik ez baldin badare. Ikonografia posible da, azkenien ikonografia anglosajoia dano darabilgun aur bati bezan ezkeo, Gabonetako ez dakit marrastuko lauken, akaso ez dakit. Baina gainontzean iruditzen japa dauela horrelegin bat norbere euren ikuspuntu da, Frantzian da, ez dakit, ez da beti idaripez, baina bai, nik kanpotik era subjetiboki ikusita, iruditzen japa dauela mantendu gura hori. Bi ikuspegi daudela, ez da bat hiri ikuspegia eta herri ikuspegia. Herri ikuspegin Halloween ospatzen bada, seguro bedeke bai behegin ohitura eta tradizioak eta dauzkatela, igual hasta kristotasun ikuspegi dikan, ikusiko telako kristotasuneko ohitura horiek galtzen eta Halloween orduan tentsio hortatikan. Ez gure bezala igual kultura ikuspegitik gan, baina bai nik uste dute bai ez gabakarrak tentsioa jasotu deunak, ez? Nik uste beste lekutan bai tentsiok eta bai sortzea dela, eta horako eztabaidak eta talkak eta kontrasanak eta dena. Bale, itzuliko gara, lehen aipatu zuen bertzea fera batera, barkatu, nekane afera. Izan ere, nik uste dut oso nabarmena dela, batez ere, kohesioa handiko herrietan nik uste dut nekaneak barkatuko didazu, baina nekaneek egiten dituztela horrelako gauzak, eta nekane bat falta denean arriskua antzematen dela, behar bada komunitatea handiagoetan, nekane gehiago behar dira inzuzenek gauzak itzien emateko, baina beti behar da baten bat, ez? Beti behar da baten bat, gutxienez. Pertsona da importantea kultura ondare inmaterialaren agerpide hauek mantentzeko, sortzeko, biziraunarazteko. Individua, hain zuzen ere, erabat komunitarioa den arlo batean. Nik uste dut, kontua dela, behar dela gure planteamendua erresistentziara begira eginda dagoenean. Eta hor ikusten dut arriskua handiena hemen. Hemen espaldin badago erresistentzia ahaleginik, gainetik datorkigu pasako zaiguna da buldozerra. Eta orduan, esan digun, gau beltza sostengatzen da, ubian dagoen kultura bat sostengatzen den bezala. Artifizialki ikaragarrizko gizarte antolatuan, euskalgintzan, gazterian, erakunde publikoak, danok hor lanean hori elikatzeko eta biziarazteko eta bizirik mantentzeko, ez? Zeren kontra edo zergatik, daukagulako kapitalismoa beste aldean, berdin zaiona gure identidadea, gure hizkuntza, gure kultura eta gure zera. Urria da, Halloween kanpaina, merkataritza kanpainaren hilabetea eta bagoaz aurrera. Orduan, horrek ereiten du eta biziarazten du festa ez antolatuaren esparru nagusia. Eta hor ikusten dut, aipatzen genuen tensio hori, Halloween eta gau beltzaren tensio hori hor dago. Eta hor bizi den festa ez gara gai hautemateko, harrapatzeko. Beste adin kontuak, ze hori bere kasa Halloween ospatzera ateratzen dien gazteak dira gure irismenetik kanpo dauden gazteak. Baina pantailaren irismene bete-betean. Exactamente. Eta hori da, niretzat, beldurre edo ikara handiena ematen didana. Eta batzutan,
barkatuko diazue txiste txarra, baina pizka metafora bezala oso baliagarri zait, bakizue badago mozkor bat, gauez, farola baten azpien, horrela lurre behirat, etortze zaio bat, eta zer tartean duzu, giltzak galdu ditut, eta hemen topatu ezin da. Eta hemen hori zaizkizu, ez han, baina han ez dago argirik, eta hemen ari naiz begira, ez da? Ez da txiste txarra, Bueno, niri ez zait txarra iruditu. Bueno, zarra bintzat bai. Bene ezagutzen baset. Eta pixka bat, nik irudipena daukat ere gu horrela ari gerala. Hau da, argia kontrolatu dezakegun esparru horretan eragin nahian, baina gainontzeko guztia itzalpean dago eta hor ez daukagu irismenik. Nik ez nago oso irismena, beste gauza, ez Halloween daukon irismena, baina gau beltzan inguruan, eta hori da, kapitalismoi da, arrakastai lotutako aizielde enpresa profesionaletan, gero da ekintza gaixo dauke gau beltzai bideratuta. Hau da, escape roomak, ez dakiz zer, hori herri-sarri kontratatzen die, oza horrein nerabiak biltzen die, hori erabiltzen. Eta gero, ipatzen zau nien, gau beltza badauzkola kaso irismen arazoak nerabiekin, daulako, karo, ezke herritan taberna guztixek Halloween itxura, osea, euren aizialdi ere mutan, tabernak bestia, dana Halloween apaindura dau, en fin, horren inguruko gau girua horren inguruan eraikita dau. Ojalá gau beltzak horretik esaten dut, nilen eskaparatik gau beltza da bestia gau bez, niretza posgarrixa izango zela. Baina alata be hori, aparte itxita, iruditzejat, aizialdi ere muan, dani bat ez enpresa profesionaletan ikusten dabil, kintzen dago zenak aizialdi ekintzak, diela hori, escape roomak, ez dakiz zer da bakizer, gau beltzan inguruan, eskaintza profesional hori handitzen dabil. Horrek gure dago esan badagoela eskari bat, badagoela, en fin, hola. Barraketan, behintzat Iruñan barrakak deitzen ditugu, hoi jendea berdin deitzen da gainontzeko lekutan, ez? Barraketan beti egon da, izua eragiten duen etxea edo... Beti izan du arrakasta. Lehen aipatu dut, zure izena hiru edo lau aldiz aipatu dut, eta zure eusnarketan nahi nuen zentzu horretan. Bertze herri batzutan abiatu dituzten zuregana jo duten bertze herrietako horiek, horrere aurkitu dituzu bezalako beste pertsona batzuk, zu bezain kezkatuta, eta hain zuzen ez zure papera egiten dutenak? Bueno, nik uste dut inorrez da, zen ez hemen, nik bakarra ez dut antolatzen oi hartzungo gau beltza, Hile da, nire harrikada bada, eta baino herrigintza oso zaila da ja gaur egun ez bakarra gau beltzen, edo zer gauza antolatzeko ez dago jendeik. Nik kultur munduan asko nabil, gauza askotan, eta gauzak antolatzen orokorrian gabiltza 2, gabiltza 3, eta gauza asko aurra ateratzen dira, batzuk eroskortzen gehalako eta nahi dugulako, baina edo zer festa antolatzeko, bilera bat ingo dugu antolatzeko herriko jaiak, zema jende juten da. Beti aurpegi berdina gaudetoki guzitan, orokorrian. Baina zaizu iruditzen proportzionalki jende gehiago egoten dela Oiartzunen edo Baliarrainen, ez da egite Ibarren Donostian edo Iruñan baino, Josu, lehen herri eta hiri alderaketa horretan... Kasuntan garbi herri guzti parte hartzeulako, gaina umedia protagonista gurasoko parte hartze dute, baina guain pixkanaka adinekok eta bai parte hartzen hasia, antzerkin da bestelako funtzio batzutan. Nik horrik ustete bai, daola antolaketa garaia modu antolaketako eremu hortan ilusio bat bai ikusten nik, gogo bat, zoze berri aiteko eta bizipoz bat bai nik ustet, hori dala bai motivazio bat, bestela etzian hainbeste antolatuko ere, eta erresistentzia ikuspegitik ez dut uste olako mugimendu bat sortuko zanik. Nik uste hor sormena, azkenen gau beltza antolatzeko bai, sormena tal handi bat dago, eta horrek azkenen bai ematen dizu energia bat, o bizipoz bat ez, azkenen ematen dizu aukera sortzeko gauzak. Gau beltzan Baliarrainen adibidez, urtero beldurri bilbidea eta da desberdina urtero. Inbar da, ikia estena diferentek, antzerki diferentek. Askotan gaina mitologiako gaiak lantzeia eta parte hartze dute antzerki gileak dira herriko jendea. Orduan, behintzako hor da erakargarritasuna. Behiek ja egual ez dauzkate umek, o umek ja hundikuta dira gaztek dira, baina nahi diote bai komunitatea aportatu, antzerki egiteko aukera ematen diote, behiek igual mitologiakin daukate zea hoi ez, harreman hoi
ilusioi, orduan behik urrengo belaunaldi transmititu nahi die mitologiako pertsonaiak, o bai izateok Patxi Errementari, o Basar Jaun, o Mari, eta ez dakik zer, leheno garai baten ohiko kondairak zienak herrin ez, Marin historik eta daude, txindokiak bideen jutezanen izar bat, o tximistak eta Mari zijoala murumentikan txindokia eta hori denak galdu inda, baina guain gau beltzakin histori guzti denak berreskuratzen nahi, transmititzen nahi die, gure umeek bakizkite gauza desente zentzu hortan. Orduan, gau beltza bai bihurtuela bai aukera bat, ez? Etendura bat egon da transmisio inguru orduan, baztertu inditu gauza batzuk, baina berreskuratu ja, eta nik uste ikuspegi gaurkotu batetikan. Esan duen bezala ez, puskabiltzek, mitologia, historiok, ez dakit, gauza asko. Guen ja, partea, amabi hortza haudeten gainontzeko pertsonek ere, nahi duzuena, erratentzak zuen, altxa eskoa torrela banatuko dute hitza, Xavier. Bai, beste mikrofona niri utzi dalako Gonzalo, gero nahi bauzu utziko izuet, baina aprobetxatuko dut aukera. Bueno, hemen gauza asko atera da, hori ez, beste tokietan ere nolako erantzuna ematen zaion, ez hizkuntza hegemonikoetan, Frantzian, Espainian eta utziko nuke, Katalunian eta badakit olako kezka ere badagoela, ez dakit nolako, ni oso traketxa naiz, eta ari nintzen argazkiak eta behaltzen, eta WhatsApp, Jaime Altunari, bide batez eskerrik asko, Jaime ez da etorri baina, ez? Bestela hemen egon beharko luke. Eta hankasartu dut eta bidali dut Ribagorzako, Centro de Estudi Ribagorzans taldera, hor Katalunia eta Aragoiko zera ez, mugan dagoen eskualdekoi, eta barkatu hau etzen zuentzat, eta esan diet, ez, Halloween Basque, hola kometez artean jarri ditut, ez, honetan ari gara, eta batek erantzun du, això de vull darles carabazes es molt antic, kalabazak ustearen zera hori oso kontu zarra da, ez, nik beste aipamenik egin gabe, gero ez dakit horretan zerari diren. Baina hemen momentu batean agertu da, kanpokoa eta Euskal Herri osoan eta zabaldu dela gau beltzarena, baina Euskal Herri osoa esaten dugunean iparraldea ere sartzen ari gera, zen ikuste otor modelo frantsesa hau da, estatu batuetakoa, baina frantsesez sartu dela eta sartu da hemen baina askoz lehenago hori Asier Etxeberria zenak, gogoratuko duzue, kazetareak aspaldi hondian Hendaian bizi zen, eta kontatu zuen jasartua zela. Urruñan edo Hendaia, Urruñan etzen? Inguruan baina kontua da esan zuela, baiet, 10 urteren buruan hori Hego Euskal Herrian ere ikusi. Eta, bestela ikusten ari gara, egiten ari garela, baina nik esango nuke Ipar Euskal Herrian gau beltzaren izena eta nolabait kontzeptu ez dela sartu, baina behar badazueko beto dakizu hori. Lehen Andoni, nik zuri egin dizut keinu bat horri aipatu duzunean, izan ere, egiarran nik nire inguruan gau beltzaren mugimendu handirik ez dut antzematen, eta ekialde eta hegoaldeko eskualdetan ez dut antzematen. Horregatik behar bada Euskaldun komunitatea indartsua den leku eta zari garela erranberko genuke. Bere zentrismotik hitz egiten dago, da orduan, nik uste dut, iparaldien lan aleginen da bagabiz, eta beste hain lekutan, baina evidenteki ez da alde guztitan, zabalkundi ez da iguala, ez da modu berdinien ematen, hor beste hain kontuta moduan, Gipuzkoa gauza bada, Bizkaia beste bada, Nafarroa beste bada, Araba beste bada. Baina, alegin hortan bagabiz nik, lehen orokortu dut, baina evidentia da, orokortuan nahi dagoen esan askunde ritmoa. Maila baten aipatu dozu nint, hori gure bakarrik hori bat itxeko, lehen aipatu dozu versus Halloweenen sarrera batekoa izan zen. Honi behintzat ala bizi izan dut. Halloween ez da poliki. Nik uste dut, apurrat bai gau beltza kontra moduan, Halloween bez sartu zalako olatu bat moduan. Derrepente urtatetik bestera, taberna da Halloween, leku guztita, ez? Baina oso askarra izan zen Halloweenen sarrera beste barek. Nik badakit iparralden gutxi, Hendaia da esfortzo bat egiten, eta badamate urte batzuk, eta idea mitologiakin, eta
saiakerak egiten, baino azitxo bat nik uste du dela iparralden, gutxi egia. Gutxi orokorrian, Bai. ez gaina, esatute, euskalgintzakin lotutako beste goera bada. Baina horrek berresten du pixka bat lehen aipatzen genuen, hau da, erreakzio erantzun bat da, eta erreakzio hori emateko egon behar da densidade bat euskalgintzari edo zure identidade bereizgarriarek kontzientziari lotuta. Eta iparraldekoa aipatzen genula, ez da kasualidadea anuntziarana aitzindaria izatea gai hauen azterketan, eta bere lanean Baionako kasua aipatzen du, bera 2001erako ja antzeman da zeukalako ikarragarrizko inbazioa gertatzen ari zela, eta akulturazio goitik berakoa. Barkatu baina, hain zuzen ere hor utzi ditut, atzo Urruñako Leclerckera joan nintzen, esnea eta erostera, eta sartu orduko pun. Claro, Halloween, gau beltzatzen agertzen ez da izena eta, bueno, Halloween ere zen agertzen, baina gau zuk hartzen dituzu hortzen egozu goxokiak eta, zuzenean Halloween jartzen du potixoan, gero potimagon bat ere erosi dut, hori oso, bio, hori bai, osea, nahi baldin bozu gero zozketa edo egingo dugu horrena, baina bai, alde kapitalista horretan erabat ere sartua dago. Kristautasunak mendeak eta mendeak behar izan zuen sustraitzeko, gero oso sakon sustraitu zen. Bueno, Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpore bai, Orduan horre ere adaptatzeko denbora ematen du. Claro, Halloween etorri da, hori da, osea, urtetik, zuk esan duzu, urtetik urtera, bikoiztu, eta, bueno, olatu horrek harrapatu gaitu nola baita, Bueno, Black Friday bezala, ez? Bertze... Nire azkeneko aria hori zen, gau beltzaz ari gara edo Halloweenez ari gara, aipatu dugu pixka bat abenduko azken egunetako, egun berrietako jaiak eta opari banaketa, baina olentzero opariak banatzen hasi zen arte, eskualde askotan ez zuen hartu bertze batzuek zuten tokia, hori ere egia da. Hor, ez dakit balioen afera baute dagoen, opariak banatu arte, ez zuen leku aski hartu. Hor, hasierantik daramagun eztabaida horren zioa hor ere badago, ze puntura hartio, utzi lekua eta ikazkin hutsa zenari berri bat ematera datorrala ez, hasten den opariak ematen. Bestenaz, jai daukagulako. Hori bezalako, ze beste dago? Black Friday da beste bat, edo ze beste dago? Baina Black Friday da Halloween dagun konkretua die. Gure arazua, nire ikuspuntutik eta kulturgintzatik hitz egin got, gure markoa da erabat, marko, pentsakera markoa, eta marko kulturara orokorrian, hori da erabat guri sartuzkoena, jasotakoa, da beste honek egun konkretua die, baina banan egin beharko diogu, buldozerrei ez dakit aurre egin ala ez, baina banan behintzat bai, ez, bertzenaz, dana batera. Baina gu bizigaren munduko sonan, daukoen eragin kulturala, eta horrek atzamar txikiraino sartzeak, hori, ezurdura guzti. Galdera... Bai, horre pixkat eta kulturazioz eta hitz egiten, nik uste nahiko edo garbi dogeatu dela, guantola duta ez gauden ere mutan akulturazio erabatekoa dela, esate baterako ni Tolosarra naiz, Tolosan guk antolatzen dugun ere muan gau beltza egiten da, baina gainerako ere guztietan Halloween da nagusi, hor pixkate gakoak edo eskatuko ditut, asmatzen deune, baina adinaren kontua zitze egin du batez oierrek, eta galdetu nahi niko nioke, ea hor zein gako ikusten dituen, batez ere 11 urtetatik hasi eta nera bezaroraino, batez ere gazte horiek antolatu gabeko gune horietara juten dian, ere muietan beraien ganako referentea sortzeko, zer egin behar dugu. 11-12 urtera arte iristen geha. Herri txikietan ere iristen geha. Baina gero hor dago mundu bat, hor dago jate gaitu, buldozerra pasatze azpitik eta horra gako batzu baditu zuen, bakit ez dela erresa, baina azkenen irutzegu
diskusio guztiak arlo ezberdinetara bideratzen dira, eta gaur Halloween eta gau baltzarekin ditugun gako ezberdinak ditugu Bertsozale elkartean sustatu nahi dugun ereduarekin, iritsi nahi dugun jendearekin, guk ere iritsi nahi dugu antolatu gabeko eremuetara, ze horrek normalizazioa dakar, eta hor adintarte horretan pedagogia egiteko moduli balego, bentaja, litzake. Pantaiekin ala gabe. Hori da. Hori da. Hor egun beste erronke, osea, bitartekaritza hori saiestezina da gaur egun. Nik uste dut, buldozer hori bai zuela zentzurik aitzin egitea. Buldozer horretan igo behar dugu, ala beharrez. Eta bitartekaritza hori erabili, ez dakit hor, zorionez pantaiak euskaraz badabil, ez dakit indarrez, baina eski pantaiarik gabe, transmisiorik ez, eta transmisiorik gabe nekez urrats bakar bat ere. Bertsolaritzan horretan maisuak zarete eta behar bada beste inork baino ideia gehiago dituzue. Kohesioagatik eta erakutsi duzuenagatik, Bai, baino toki guztietan, baino guk ere baditugu eta pairatze ditugu realitatean gainerako eremu guztiek dituzten arazo berdinak, Eta... Nekane martearen hau Ni gau beltza nagusiki, kenduta, jartzen den da, eta beste hainbat herritan egitara oso bat itxen da, gau beltzan egunan inguruan, da, domu santua esartzen da hor, da, bueno. Gainontzian, ospakizun lez moduan ikusi, eta gau beltzan arrakasta hunditako bada, bere alde ludikoa, oso deigarritxe dela, oso... Aipatzen zauen gakuetara, nietzat aizieldi eremutara, eta aizieldi eremua ospakizun baten taberna die. Taberna diskotekak nerabiak aipatu dituzu, ez? Nola, ni ustot horri bidala sarbidea, nola ez dakit, dan eskeniaz tabernei esan daigun, nola gaubeltzan inguruan, nola atondu tabernie bera, edo lehiaketa batein ze mozorruen ez dakit nola itzen, baina aizialdi ere morretara, nagusiki ospakizun ludiko gadala kontuta hartuta, eta nerabien aizialdi esparrua ospakizun baten, taberna dela kontuta hartuta, ni adibidez Durango bizinaz, eta hor berbarokin zauen lanketa tabernekin prezisa oso interesgarri izan zan, izan zan bintzat, Goien kaleko da zenbait tabernei, klabe batzuk, hau da, Halloweenen ez dakitze, hau gorro berde hau eta Halloween da hori? Bakitzu? Hori da, bale. Baina, bueno, ez dakitze jartzen zen, baina, bueno, horrin zan, basko izarakin daindako sustatu zen alako ambientazio bat, baina esan daigun, ez amarratza hundi bat, gomazkua da ez dakiz zer, baizik eta bestelako izarak eta olako, bueno, bapurat, mozorrua bera gau beltzan ingurukoa hori baliatuz eta iruditzen jat, bueno, behintzat, aradoin nerabia, nahiz da Halloween dalakuen, baina, bueno, zerbeza ateratzen da bilela, ikusten dago ambientazio hori, letxe hau zerbait diferenti da, ez dakit, Gako moduan, gakoak aipatu itxuzu da. Gua egia pixka bat gaztelekoakin, eta zen ikuste dut 12, 16, 17 adin hortako jendea ez da hurbiltzen, bintzak gure gau beltzara ez da hurbiltzen. Orduan hor gaztelekoakin eta gabiltza, lanian, zegila da gaztetxo batzuk, DBH bat, bueno, hortxe batzuk bai etortzen dira ibilbidea itxia. Behaiek ez dute parte hartu nahi, ludoteka kantolatzen dunez, igual, umian gauza bada, baina gero ibilbideanan ikusten dituzu baton batzuk. Baina orokorrean zaila da, nik uste dut oierrek arrazoi du, adintarte batea iristen geha, oien gurasuari, gero bapatian ere azaltzen da jende heldua, aurri gabe, baita ere ibilbidea itxea eta faltzea gurekin, baina gu gabiltzauan nerabiakin, gaztelekoan bidez, beldurrezko janariakin, pelikulakin, ibilbidean, txalapartakin eber parte hartzen duten, baina ez duten ikuste dut bere bizi. Guko jartzunan dakagu festa bat iotiak, inauteria baino aste bete lehen hautzen da, intxixuak eta sorginak eta hoi da festa bat, oihartzuar guztiak matxe duguna erruz, eta esango genuke batzuntzako herriko
festak baino matxagarriagoa ditugu. Eta hor, herri osoak parte hartzen du, eta, Zuberri Oiartzuarra da, eta badaki, berdin da ze adineko jendia handao. Ostirala larunbata igandia da, eta handao. Gaubeltzak agian hori lortuko du hemendik 30 urtea, ez dakit, baino ez, gure herrian behintzat pixka bat oraingoz aurre eremuko festa bat bezala ikusten da, eta zaila da beste jende bat gure ganatzia. Ni uste gakoa dalare bai, behaiei galdetzea. Osea, behaiekin itea lanketa eta horretakoa informazioare bai, zen nahi duten behaiek. Zatik, seguro erantzun desberdinak sortuko da hor, o formatu desberdinak, igual ez da espazioa hoi, o bestera baten parte hartze dute. Ni txinurri bezala naiz, Balearren diken beti bezala, baina Balearren gertatu gana da, guain arte parte hartze zuten, hor muga da hoi 12 urte, bai alde BH jute nahi da eskolazkan behatzu eta hor duenia pixka beste distantzia bat hartze dute, baina distantzia hortatikan, ja behaia bihurtzeia antzerkin parte hartze gurenak, orduan behien rolaiak anbetu eta jaztia behaiek umek dia, elduxegok, baina nahi dute mantendure bai harreman hoitzatik, azken finean behientzako gau beltza importante izan da. Bai, da nire nitzen naiz zehazki gau beltzaz ere, hainitzen gakoak gazteak eta eragile bihurtzeko. Edo bertsozale, edo euskaltzale, edo dantzazale, edo oroarre, hainitzen naiz zehazki. Eta ni badet Baliarrainen esate bateako adibidea, guk arituz Tolosako bertsozale elkargunean eite urtero herri ezberdinekin gauza ezberdinak, eta Baliarraina jutea tokatu ditzaigun aurten, pasaren urtean, kantu afaria egitea, bertso jarrien afaria, Baliarrainen toko zen. Eta ikusi genuen bertako gazte taldeak nola 80 pertsonantzako afaria prestatzeko zer erreztasun izan zituen, eta gaur akaso egin dezaken lotura. Akaso olako festetan parte hartzen hasten dien gazte horiek ondoren bihurtzea antzerki egiten dutenak, ondoren antolatzen bukatzen dutenak, eta hor sortzea sinergia bat, hor sortzea indar bat eta gaitasun bat ere. Baina era beren gero ikuste dugu oso toki gutxitan gertatzea lagoa indik, eta hoi, pixkak gako hien zea, guk esaterako maixua gehan hontan, LH lautik 6 bitarteko Gelati plazara ekimenean 160 aur ditugu, DBH-en 80 izaten ditugu, hau da batean bertxotan egiten dutena bakarrik, eskoletan eta gehiago. Eta eskolartekora 25 pasatzen dira, eta horietatik gaur egun ikusiko dituzuena plazan, izango dira 4. Hor gutxitze bat ematea logikoa izan daiteke, dantzara ere edo badago berezkoa, baino susmoa dugu bertsozale dienak ere, proportzioak asko geizten diala behin adin batetik jetxita. Eta hori oso buruan daukagu, baina guk ere ez dut ematen teklarekin edo jende guzti hori eragiletzeko, euskaltzaletzeko, bertsozaletzeko, dantzazaletzeko, eta bar. Azkenen gauza batean zaletzea bestean parte hartzea ekarriko duelako. Antzerkian aritzen dena normalean da bertso afari antolatuko duena, eta eskator. Eta hor adinena, hor... Azkeneko parte hartzea. Gakoak eskatzen zituen, nik nire aldetik zan nahi nun bakarrik nik ez daukadala gakorik. Ni farolapean ari nahi segitzen bila, eta saiatzen naizena da, argi horretara hurbiltzen da jendiari azaltzea gitzak galdu nitula. Osea, ni hemen ezertan nahi naizela. Polita. Xavier, esazu nahi duzuna, baina bide batez, esazu hemendik, eta ja bide batez agurtzen duzu. Ongi da. Bai, egia esan, igual meloi oso ondia izango litzateke, baina igual beste baterako. Esan dugu ez, nerabeak eta badakigu ze zaila den gauza guztiekin museoetan, eta, en fin. Baina berdintasuna agertu da, Oiartzungo eta zera zuek ere topakoak esan duzue, baina partaidetza gehiago da emakumezkoena, naiz eta umeak izan, mutilena baino, edo adin batetik aurrera adibidez 11-12 urtekoetan neskak gehiago edo. Ze hori da beste horregatik esaten nuen meloiarena horrezkara sartuko, baina dantza munduan horregatik kultura lorrian oro barra zengo nuke. Gure kasuan egila da Oiartzunen antzerkiak tirada handia du. Tirada handia du, baina LH batetik hasi eta DBH batxiaino. Egia zuk zaten zuen bezala, igual batxilargoan DBH-en gutxi jodia, baina tirada handia du azkeneko urte askotan.
Orduan, eskaintzen zaie gau beltzean parte hartzea LH3-tik gorakoai, eta kasi denak parte hartzen dute, bai neska, bai mutil, parte hartzen handia zentzu hortan, bai. Bueno, hori berri pozgarria da, egia esan horrere desorekak somatu hoi dira. Bueno, bai, bukatu beharko dugu, eskerrik asko guztiei, hori eskerrik asko baita Jaimeri ere, naiz eta ez dagoen hemen, baita streaming bidez jarraitu gaituztenei edo jarraitzen ari direnei, ze azkenean horiek ere uste baino gehiago izan dira, lehendabiziko txandoan behintzat 45 ikustaldi edo, en ez da nola esaten den, orduan, bai, eta badakigu ederki ze zaila den gauzak antolatzea, aste arte praktikan goiz oso bat hartzea, badakit, Oierrek oraindik arratsaldeko partian baduela, lana hain zuzen ere, orain gauza asko antolatzen ari dira, baina nik uste dut ikaragarrizko gauza interesgarriak atera direla, eta orain pentsatu behar dugu pixkat, hauek guztiak aber nola jarri etzakegun hemendik aurrera gera daitezen naiz eta YouTubeen gero anuntzioak aguantatu behar. Bueno, nik barkamenak askatzen ez da zure errua. Begira, ni apuntatu nintzen Kanal Bonera Eugenio Monesmarena ikaragarri importantea, gaina esan, honek merezi du, premium ordaintzea ez dakiz zer. Eta anuntzioak berdin ateratzen zitzaizkian, eta gero, eski hori desberdina da, me cago en la leche, orduan zertarako balio dit. Bueno, beste baterako, baina osan nahi dut, uste dut oso hemen ere urriak usta oso parea utzi digula, jarraitu behar dugula, lanean bestelako gaiak hemen ere atera da, Olentzero, hain zuzen ere Olentzerorena utzi genuen ze meloi hori ere, sandia edo kalabaza erraldoia ezote den, eta orduan esan genuen, bira, gau beltza eta uste dut horretan esmatu dugula, orain gaude, azterketa hauek egiteko moduan, zentzu horretan gau beltzarena abagune oso interesgarria izan da, oroar ondare inmaterialari buruz hitz egiteko eta horrekin batera dagoen guztiarekin, ez azkenean gure kasuan euskal gizarte bezala zertan ari garen edo zer egin nahi genuken eta zer lortzen dugun egitea ezpaita gutxi. Ez da egite gaizkak ez badu besterik esan behar edo, eskerrik asko etorri zareten guztioi eta lanean jarraituko dugu. Esker mila.